Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon, ongi etorri bigarren kafera, zuen zain den, ez berandutu. 4:05 dira, badakizue, adiskide honekin, orduak labur. Nire ordulariak dio dagoeneko 4:06 direla, Denborak ies egiten digu eskuartetik eta hori onartezina da. Ene bada, hau da, hau estresa. Zer gertatzen zaizue gaur? Gaur azaroak 3, erlojugilen mundu eguna dela. Erlojurik gabere, denborak arnas, tendu gaueko ater, petan ezin nauzu eza, gutu hankak lurrean eta zeruarekin dantzatu arezko gazteluak egin tazingiretan. Bai, Izaro, bai, erlojurik gabe ere denborak arnasten du, baina tamalez orduari begira biziden gizarte bat gara. Horregatik dira hain beharrezkoak ordulariak, klepsidrak, erlojuak eta noski. Horiek guztiak sortu eta konpontzen dakitenak. Ene, baina zer da denbora? Magnitude fisiko bat, gertakarien arteko tartean neurtzen duena, eta gertakariak iraganean, orainaldian eta etorkizunan kokatzea ahalbidetzen diguna. Hori besterik, Hori gutxi balitz ezala? Oiturak denboraren manera, kasadizoutzak besteik ez dia egune okoi hauna. Bai, Ruper, bai, eskerrik asko. Ikusten, denboraren manerak pasaizo hutsak besterik ez dira? Ruperrek alaba dio, hala ere, hau irratia da, eta irratian minutuak urrearen prezioa dute. Eta zenbatean dago urrea. Garesti. Minutu guztiak prezio berdinan aldaude, Ez, batzuk bestea baino garestiagoak dira. Ordu batzuetan besteetan baina gauza gehiago gertatzen dira eta, adibidez, goizaldeko ordubiak puntu-puntuan nahiko merke daude. Goizaldeko ordubia, kriseilu hautsian azpian, matxo izan ziteken. Gaur negua da gazte izan, solik maitalek ez duten, bero gailuen beharri. Mikel, mesedez, goizeko ordubiak baldin badira zer egiten duzu kantuan, herria esnatuko duzu? Bai, Mikel, gainera neguko gau beteko ordubiak, non eta gazte izen hori baiotza seitzak etxera. Berandu da, Xavier Saldias esnatu du. Han non datorren pijaman eta mikrofono hartuta. Goizeko 3 dira, ez dago ezer zabalik, ondonago baina bihar, izango dira komeri. Goizeko 3 direla esan duzu Saldias, baina nola da posible? Ordubiak zirela esan digu oraintxe Urdangarinek? Ez jaramonik egin oiana, gautxoria da, Saldias, hainbeste urtez gauez kontzertuak eskainiz, biorritmoa guztiz aztoratuta duki behar du abeslari azpeitierrak. Edo erlojua izurratuta, horregatik behar du erloju gile bat, azea proposa gaur ogibide horren nazioarteko eguna izatea. Baina goizeko 5 aldian, erran zenidan, aio, ikusiko ea, lagunak bezala, zure kotxi. Javier, mesedez, asko estimatzea dugu, baina goizeko 5 alditu horrelako konbertsazioak izateko ordua proposenek. Aizu, badirudi euskal musikariek ez dutela lorik egiten, Ez da posible bestela? Kafe gehiegi edan da egian, edo behar bada egun argiz egiten dutelo. Badakizue, kontzertu asko berandu amaitzen dira eta. Goizeko 9
bederatziak kafekin berria zainetan inore ez dabil kalean tezin asmatu zergatian erabateko isiltasuna hau ez da distopia bat. Begira, banuen denboraren ez deuskeriaren berri, baina ez nuen espero goizeko ordubietatik 9etara intarten motza zegoenik. Harrigarria da, bai. Egia izango da azkenean irratiko minutuak balio handikoak direla. Horregatik oso ondo aukeratzen dugu nori eskaini gure denbora. Eta ez dira goizeko 9. Dagoeneko arratsaleko 4 dira eta gu hemen egongo gara datozen 2 orduetan zuei konpainia egiteko. Arrakala bat egin nahian denboran barrezin giraran basorde. Guk Olatz Salvadorrek bezala arrakala egin nahi dugu denboran, eta arrakala hori baliatu zuekin Oianak esan duen bezala horrengo 2 orduetan gozatzeko. Gaur Maria Romero Laspiur dator, arteaz eta aldaketa klimatikoaz aritu ginen berarekin, eta gaur berriro helduko digu gaiari izan ere, kontzientzia ekologista sortzeko eta informazioa edatzeko modu eraginkorra da artea. Eta bere bilduma berria aurkeztuko digu. Dakizuen bezala, Maria diseinatzailea da, eta Ulia izena jarri dio bere kolekzio berriari. Eta ostegunero bezala, arte eszenikoen munduan murgilduko gara. Nerea Gorriti aktore eta musikaria etorriko da gaur, kafe hutsa tartera. Eta gau beltzaren ajea dugu oraindik, beraz, beldur giroan ibiliko gara. Andoni Agirrezabala Izagirrek etxe berdea eleberria idatzi du, eta gurera gonbidatu dugu gironetan murgiltzeko. Eta Erein argitaletxeko Uxue Errazkin ere etorriko da, ea etxe izatetik lagun izatera pasatzen garen. Aze iskan bila duten Txiolandian Uxue Errazkin eta Goiuri Ezeizak. Entzule, azaroak 3 ditu gaur eta osteguna da. Helburua gaur Uxue eta Goiuri adiskidetuta ateratzea bigarren kafetik. Olatz Salvadorrek abesten du horrelako zerbait. Ezer ez da hermetiko. Eta gaur Oiana Maritorenak deskubritu du. Ze denboraren arrakalaren azken nanosegundo batean euripean bukatu du blai eginda. Eta ezer ez da hermetiko, Oiana. Oixe. Baina te beroak berotzen zaitu, ez da? Ze gustora naun hemen, bai. Guk ere berotuko zaitugu, Oiana, emozionalki bada ere, hemen distantzia asko dago, badakizue, pandemiak orainik utzi dizkigun distantziak. Ez, besarkada bat zor digu, Oianak. Bai, egia da, gero. Eta kafea ere, bai. Bai, hori ere, bai. Oiana Maritorenak enbe, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Hemen goxo egon dena Goiuri Ezeiza handi izan da, ze txokolate eta guztiek herri diote, eta gure laborategia zaintzen goizetik zintzo, Goiuri Ezeiza handi, Arratsaldeon. Lan eta lan. Bai, kotxaua. Izketan ari zaizuena, Iñigo Asensio Lurbide gaur bigarren kafeak 462 du, arratsaldeak 4:12 minutu, azaroak 3, gu ere 3, laizter 4 izango gara, urrengo 2 orduetan, zuekin izateko. Tira, ongi etorri, naiz irratian zarete, bigarren kafean. Nahi dudana esan ta egitera erraietaraino sartu zara pixkanaka eta utxigabe nere azara hartu nauzu hartu nauzu hartu nauzu hartu nauzu gordin utzi nauzu hotz eta ikaraz oska bat eta biak isildu gara
Jere Gaskonen ahotsean nabiren kantu hau, Jon Ander Artolarekin osatzen duen bikoan kondenatu kantuarekin, abiatuko dugu gaurko bigarren kafea eta kondenatuta gure maite duta gaitortzera. Ze maite du Jana Maritoren agenbek? Aterki bat, tarteka. Begira, gaur, bai, ez dut maite, maite dut eza izango da hasiera mintzat. Ez dut maite, egia da ez, batzuetan agian eguraldiaren iragarpenak gehiago begiratu barko nituzkela edo begiratu baino kasu gehiago egin barko niekela. Ni goizean 8:30 txirrindarekin abiatu naiz lanera, eta gero harrapatu nau goitik bera, eta harrapatu nau mugikorra izorratu, ordenagailua euskalo, baina gero maite dut ona iritsi, eta ze ondo tratatzen nauten bi hauek. Mobilak konpontzeko, tea, txokolatia, beti hor prest, goxatzeko, lehen esan duzun bezala, behintzat barrutik eta kapotik ere besarkadatxo horrekin ingo dugu. Eta, hoxe, ez dut maite, batzuetan narrapatzen hauenean horrela euriak, baina gero maite dut, zuek gero nola goxatzen hau zuen. Ondo da hoiana, pelota pixkat egitea, baina zure mobila inguratzen duen arroz kilo hori, etzazu paella egiteko erabili, tentazioa izan zen ezake, mobilak hainbeste hori ez dauka, bueno, ez da, arroz asko dago, salda hona egiten badiozu, akaso, ez da inor konturatuko. Goiuri zizaran dia zeina zure maite duta. Ni gaur maite dut eza daukat. Mara. Ziur nago entzun duzuela dagoeneko, baina epaile batek latinezko izena ezarri dio Gasteizko haur bati, euskarazkoa baztertuta. Gurasoek Azia izena jarri nahi zioten, eta epaileak ez du onartu Azia izan daitekelako iraingarria. Izan ere bere esanetan, ez? Azia hitza izan dezake, norbaitek uler dezake Azia semena izango balitz bezala, eta orduan Azia ez da onargarria. Eta orduan gaur nere maite duteza hori da. Ze gainera, nola Azia ez den onargarria, Zia izena erabaki du epaileak. Eta Ziak latinez Azia esan nahi du. Beraz, arazoa ez da esan nahia. Arazoa hizkuntza da. Eta hori ez dut maite. Izan arraroak ditugunok, elkarte bat sortu beharko genuke. Dena, ekin zai, garena, orain, onela. Dena, ekin zai, garena. Venga, nire maite dut ez bat egin ator. Oi. Ola iruko osatzeko. Zein da? Eta goiurik esan duenarekin lotuta dago, aspaldi banago zoritxarraz betidanik izan dudan herri zapaldu batean bizi izatearen sentsazioarekin, eta tarteka gogoratzen digute. Ume baten izena erabakitzerak orduan, edo gogoratzen digu adibidez ertzainak, la degada linea azul leloarekin eskumuturrean etxegabetze baten aurka ari den jende hori jipoitu eta horren aurka oldartu nahi duen ertzainak. Eta pentsatzen dut, ez, Euskal Irrati Telebistan Altsasukoak aski kamiseta bat ezin aterata hori kendu bar izan duen, Euskal herritarren batetaz, gogoratzen ditut egoera asko, eta gogora ditzaket, ez, fasismoaren aurka manifestazio batean agertu, eta nola ertzainak fasistak, ez, antifasistak hipoituko dituen beti. Gogoan dut zelako iskanbila duela gutxi bertsolari batek, parote doktrinaren inguruan, eta honai paroten inguruan egindako bertso batekin sortu dena. Baina gogoan dut ere bai, nola izan diren minutuak gure Euskal Irrati Telebista publikoan, herri hau zapaldu duen gal bezalako erakunde bate osatu eta bultzatu dutenei minutuak egiteko, eta pentsatzen dut dira. Herri zapaldu batean bizi gara. Eta hori onartzea besterik ez da geratzen, baina ez dut bat ere maite sentsazio hori, eta sentsazio horrekin batzutan bizi egin behar da. Arratxaleko labak eta 8 minutu. Ze triste. Gaurko saioa abiatu egin beharko du. Oztopo egingo du naiz da erori. Arri hori bidean utziko du mesedez oztopo egin.
Tira, pixka bat alaiago jarriko gara eta hurrengo minutuak bide gozoagoetatik egingo ditugu. 4:09 minutu, naiz irratian esan da bezala, bigarren kafean, hasteko moduan gara. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bai, esan dizuegu pixkat gozoago abiatuko genituela hurrengo minutuak eta goxotasun hori bermatzeko, Oiana Maritorenaren laguntza izango dugu. Zuek ni goxatu modu batean eta ni orain saiatuko naiz beste modu batean goxatzen, ez? Bai, ala beharko du. Eta goxotasun hortarako uste dut agenda atera behar dugula. Bai. Eta heldu behar diegula asteburuan arte eszeniko ingiruan dauden plan mordoari. Beraz, hartu agenda eta entzun. Diu que ha anat fent el seu aire, que ha fet vida en 1000 ciutats, que ha dormit en llocs que feien feredat i que tu, mare, mai haguessis aprovat. Diu que està content. Bihar ostirala azarbak lau izango ditu eta Basauriko sozial antzokian arratsaldeko 8:00 izango den emanalditik abiatuko dugu. Bai, Gure hoxe. agenda proposamena. Winona eta Grace emanaldia izango da, eta gogoratzen ez duzuen entzat, bi aktore dira, parranda baten ostean zuzendari baten etxean esnatzen direnak, eta hortxe gaua ez dute oso ondo gogoratzen, eta hizketan hasiko dira gertatutakoaz, gertatu ez denaz, gogoratzen dutenaz, eta Kopaz-kopa jarraituko dugu, Ermuako antzokian izango baitira, atxaleko 8:30 bihar ostiralean. Sex berdinak, Telmo Irureta eta Itziber Garmendiarekin, Zarautzko modelo antzokian, arratsaleko 8:00. Lakoste, Antzuolako Torresoron izango da 7:00, honek poltsiko antzerki saria irabazi zuen oindala, ez dakit iazko urtean izan zen, eta duela 2 urte, eta hola komedia puntua dauka, eta aldarri bat bertsoz, Berrizko kulturetxean izango da 7:00. Eta Leidorreko ikuskizunarentzat, 8:00 izango den honentzat, badugu uste dut olako primizia txikitxo bat, sexua ikuskizuna izango delako, abestiak ere sortu ditu ikuskizun honentzat Andoni Mutiloak, abesti hoietako bat bidali dugu, eta baita mezutxo bat ere. Eta abestiak honela dio eta mezutxoak jarraian entzungo duzuen moduan. Hauxe kontatu dugu Andoni Mutiloak biharkoari buruz. Sexua ligatzeko aplikazio buruz hitz egiten duen musikala da. Azken urteetan ligatzeko aplikazioen erabilera asko ari da zabaltzen, horrekin batera komunikatzeko kode berriak ari gara onartzen, baina horrek guztiak onik egiten aldigu. Gure burua behar bezala zaintzen aldugu. Gai horri buruzko gogoeta egiten dugu musikal honetan, hori bai umorea erabiliz, umoretik jo dugulako. Berez sexua maiatzan estrenatu genuen, baina orain udazkenean hasi da benetako bira, herri-zarri ibiliko gara hurrengo asteetan, eta bihar emanaldi berezia daukagu Tolosan, Leidor antzokian, iluntzeko 8:00, gainera doan, beraz ongi etorri, nahi izan ez gero etorri, ez duzu gonbidapenen beharrik izango, eta ederki pasako dugu. Kontrola galduta eta lehen baino beto sentitzen naiz nire Besarka bat Andoni Mutiloari, kakapila bihar Tolosako Leidorren sexua eta esan da bezala, sarrerarik ordaindu behar eza, inork oraindik arte eszenikoa kontsumitzeko, ordaintzeko arazorik bazuen, tira. Ez dakigu oso gustora gonbidatuko zaituztegun sexua ikustera, baina aitzaki horrek ere ez dizu balio. Eta giroare ez dator honegia, Leidor antzoki goxoa da, zoragarri. Bai. Nire geldirik egoteko pozik ta arrona.
Baina ostiralean, oraindik beste proposamenik edo geratzen zaigu jena. Dantza ikuskizunak dira hauek. Love and Money, ez hau antzerki ikuskizuna barkatu. Love and Money, 27 arte, pabellon 6 egongo dana. Gazte konpainia, bertako gazte konpainiak eskainiko du 7etan eta 8etan. Eta obra Dennis Kell Londrestarrak idatzitako obra da, 7 eszena dituena eta 7 egoera. Eta neoliberalismoaren bideak eta pertsonaiak ondoratzen dituen gravitateak ikertuko omen dituzte. Hola esan da, sakona ikusin beharkoa, zer kontatzen duten jakiteko. Etorri zizkit burura, gonbidatzeko moduko hainbat pertsona. Love and Money ikustera. Bai. Begira. Mira, hori ariketa polita da. Nor gonbidatuko zenuke lan hau ikustera. Edo bestea. Lan bakoitzera. Ez agenda hartu eta hasi banatzen. Mira, Mariak lanak jarri dizkigu kolaxak, holakon bat igual jarriko dugu. Bueno, auskalo. Ikusi beharko genuke hortarako. Nik Love and Money ez ikusi. Nik ere ez daukat ikusia. Ez. Zehar, hau nik ikusi daukat. Dantza ikuskizuna. Asier Zabaleta eta Iñar ibiliko dira holtzan. Iñar Sastre, bai. Etxekoa dugu, baina bizena esan badu. Barkatu. Leioako kultur leioan izango da 8:30. Eta bertan pertsona baten eraldatza ikusten da. Pixka bat abiatzen dira tximeletaren, eraldatzeko gaitasun horretatik bezala, baina pertsonaren garapen hori ikusiko dugu. Oso ikuskizun, berezia da. Serrana, Sopelako Kurtzio kulturetxean 8etan, Serrana dela bera pertsonaiaren erromantzean sakontzen du, Extremadurako konpainia bat da, eta Extremaduran pertsona hau edo mito, edo, pixka bat horren inguruan aritzen dira, oso ezaguna da, eta berari buruz lan hau. Akt jaialdia ospatuko da azaroaren 2tik 5 eta horretan dantza ikuskizun ezberdinak egongo dira, beraz norbaitek nahiko balu, webgunean sar daiteke eta pixka bat ikusiko luke ze ekitaldi mota edo egiten diren. Eszena berritzaileen nazioarteko jaialdia da eta Bilbon ospatzen da. Eta egunero emanaldi ezberdina daude eta leku ezberdinetan, beraz hor kuskuxeatu dezake nahi duenak. Eta beste dantza ikuskizun bat Amaraun Zaldibiko herriantzokian gaueko 10etan eta honetan lanku taldeak edo bertso taldeak sortutako piezan, bertsoa, musika, dantza eta antzerkia, amatasunaren inguruan. Que això de desaparèixer tan tranquil. Baina astero esaten dizuegun bezala ostiraletan lanetik oso nekatuta amaitzen baduzue, konpromisoak, afariak eta bestelakoak, larumaterako antolatzeko aukera ere baduzue. Adibidez, humoretik eta pixkate gure kontzientziak xaxatzen dituen emanaldi batetik, ze Galdakaoko Torrezabal kulturetxean arratsaldeko 8etan nekatutak izango duzue. Bai, eta uste du jende asko ari zaiola galtzen Joni, eta bukatu egingo dela Ister bira edo beste bat prestatzen ari ote zara, ez baina telebistan berez hor saltxan da bilelako, baina zehoz ere hor omen dabil bere buruan. 8a, funambulista eta baso sorgindua. Gasteizko Ariz Navarra gizarte etxean egongo da, atxaldeko 7etan, eta Euskal Hop konpainiak sortutako lana da eta kutsu ekologista du. Zabortegi batean kokatzen da, eta bertan topo egingo dute pertsona ezberdinek, enpresa buruoi batek, funambulista batek, eta hor bizipen eta historia ezberdinak egongo dira. Gure kanoa, aur Urkabustaisko kulturretxean izango da 7etan, eta uste dut komentatu genuela, baina bada ez bada. Bada protagonista, Senegalen jaiotako aur bat da, eta bidaia bat egingo du Ipar portura. Eta bertan ezagutuko du Izaro, eta beraiek euren bizitzak elkarbanatuko dituzte, eta ikusiko dugu ze ezberdintasun dituzten, edo nola bizi izan duten euren gaztaro da urtzaroa. Ogiak hizketan baleki. Kanpezuko kulturretxean atxaldeko 7etan. Eta da, Gasteizeko kronika bat, 1855 eta 56 urteetako hiri okupatuaren kronika bat. Mamiak kolektiboak sortu du lan hau, eta mamiak kolektiboan disiplina ezberdinetako jendea elkartzen da, eta historia honetan kokatuko gara lehen karlistadan, eta bertan bi protagonista, Josefa de Mujika alarguntzear den emakume bat, 3 egun barru bere senarra exekutatua izango delako, eta bere senarra da Jose de Elosegi, herriko okina. Bailarra gora, hori dantza, Barakaldoko antzokian atxaldeko 8etan, Casablanca, hau Iruñean, Baluarten arratsaldeko 7:30 izango da, eta igandean 7etan Donostian Kursalen. Rotterdamgo Eskapino Ballet konpainiak dantzatzen du, eta Herbererako konpainiarik zaharrena da. Casablanca filmeko soinu banda erabiliko dute, eta gainera niri asko gustatu zait konpainia honen sorrera edo zergatik den. Sortu zen 1945ean,
eta beraien helburua zen gerra ondoren aurren masaiei kolorea bueltatzea. Eta orduan saiatzen dira horretan, edo beraien filosofia da, pixkat obrak sortzea alaitasun hori transmititzeko, eta horretarako erabiltzen dute dantza, zirkua, irudimena eta antzerkia. Eta politia iruditu zitzaidan. Eta ur bizitan dantza ikuskizuna gaztezenan Donostian, 7:00 Atik konpainiarena. Igandeko proposamenak ere labur botako dizkizuegu. Urrenak, zuen belarrietan oihartzunik edo izango du, horreko astean aritu ginen eta Hondamendiaren inguruan, ez da? Bai. Aurpegi arraro jarri duzu, hanka sortzen ari naiz. Simun izan genuen hemen. Bai. Eta Arrasateko Amaia antzokian 7:00 eskainiko dute Hondamendia lana. Bai, honek bira handia izango du, eta beraz aukerak izango dituzu, baina berak esan zuen bezala, joan zaitezte, orain, gaur, ez bihar, ez da? Odei magoa sentsazioak Portugaleteko Carmengo eskolan 6:30. Hirukortxe, azukre asko eta brandi gehiegi, hemen izan genituen hirukotea, Mankai, Gaztañaga, Iraia Elias eta Erika Olaizola, Errenterian izango dira, Niesen kulturgunean, 7:00. Leioak. Hemen Gernikako Lizeo antzokian izango da emanaldi hau 5:00, eta jokoaren bidez ikuslek eraikuntza eta deseraikuntza lan bat egingo dute antzerkia eta dantzan hasten ditu. Eta azken proposamena, dantza ikuskizun bikote bat edo, 2 pieza dirako, Aspects and Room, Getxoko Musikebarren 7:00, Almudena Perez konpainiaren 2 pieza. Eres como una mujer perfumadita de brea. Señora, que se quiere, que se conoce. Lauterdiak ditugu eta gure kafeutxeko protagonista aurkeztu behar dizuegu, edo aurkeztu behar dizue, Oiana Maritorena Genbek. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Nerea Gorriti, Gipuzkoa, musikari eta aktorea. Eluke jakingo aktore naia noiz hasi zitzaion esaten, baina txikitatik izan du barruan. Garai hartan, edozein momentu baliatzen zuen musika jarri eta dantzan, kantatzen edo antzerkia egiten hasteko. Eta Donostiako Kontxan ikusten zituen kale antzerkiak ere gogoan ditu. Horrela, 18 urterekin Donostiako Taen izena eman zuen eta bertan aritu zen 2 urtez ikasten. Ikasitakoan gehiago sakontzeko asmoz, Madrilera joan zen Resat eskolan formatzen jarraitzera. Bertan zegoela gainera, lagun batekin batera, AI Teatro konpainia sortu zuen. Baina bere ikasketa prozesua etzen bertan amaitu. Ikastaro ezberdinak egiten jarraitu baitu. Kamara aurreko lanean masterra, Valle Inclanen inguruko ikastaroa, bikoizketa, interpretazio musikala, edota New Yorken Michael Chekhov Acting Studion Art of the Actor ikastaroa ere egin zuen. Bere lehen aktore lan profesionala Goenkalen egin zuen, eta arrezkero hainbat lanetan ikusi ahal izan dugu telebista, zineman, film laburretan eta baita antzerkian ere. Goenkalez gain, pantaila txikian, Oazenen, Aitaren etxean, Presunto culpable edota Iesaldia lanetan ikusi ahal izan dugu. Antzerkian, orain gutxi estreinatu du Baiben konpainiaren Familia Sarekada, eta ni munduko txarrena lanarekin ere biran dabil. Aurretik ere antzeslan askotan aritu da. Gu primer, Lur, Zaharrak berri, Goazenen antzerkia, El Muro eta beste hainbeste. Abeslaria ere bada, eta azkenaldian X5 kolektiboa lanean buru belarri sartuta dabil. Azken proiektu honi eta aurreko beste hainbati buruz hitz egiteko gonbidatu dugu gaurkoan gurera. Ongi etorri bigarren kafeko kafeutxera, Nerea Gorriti. Arratsaldeon.
Kaixo? Kaixo, zarkezpen politxa. Nerea, ja hasiko gara meneskaretan mikrofon hori pixkat goruntzola birazazu, baiz, bajuxa marre jarra izu, hartxe primeran daukazu. Eta nik galderate egingo dizut. Galdera inozoa dirudi, baina mailaren alde hontan gaudenontzako, ez da alako, ez da untzaren gaurdiko ez dula. Ez oso garantzitsua da, Kafezalea zara, bai, ala ez? Oso. Oso ondo. Ba, hemendik aurrera, gu biok laguna gara. Oiana eta Goiuri pixkat kontra izango dituzu. Zea ere, Bai, aitatxo edo amatxo, tea la kafea. Segun eta ze momentutan, batea eta kafea. Ondo, venga, lagunak gu ere. Venga, denak lagunak gaurko entrevista biatzeko. Galdera inozoazten hau, hemendik aurrerakoak ezain beste. Baina agian kafea nahi duzu? Ez, ondo nau. Bestela nik martxa eginda kafea prestatuko izu. Nahizu kafe bat? Ez, eskerrik asko. Bueno, bani, hasieratik hasiko naiz. Vale. Aipatu dut eta entzun dizut, hori txikitan argi zenuela, ez? Aktore izan nahi zenuela, horri biltzen zinela, antzerkiak egiten, dantza, kantuan, eta gurasoen aldetik ere, beti babes hori izan duzu. Ze oroitzapen dituzu, txikitako oroitzapen horiek, antzerkiarekin erlazionatutakoak? Ba, niretzako urteko momenturik onena zan, eskolako playbacka montatzen genuanean. Hori zan onena. Dantzain, horregoten ginean patixuan, radiokaseta jarri, eta momentuko dantzakitxen, bueno, pentsatzen dut dano moduan, ez? Eta gero eskolan itxen genitxuan antzerkixak, eta bueno, danetan egin eban parte hartu. Orduan oso argi zenuen, bai. Bai. Eta erabaki zenuen, taera joan, eta ondoren resaten aritu zinen, ikastaro asko indituzu New Yorken ere izan zara. Zer eman dizute ikastaro, ikasketa guzti hauek? Bueno, bakoitzak erramenta bat edo ezagutza bat, ez? Bueno, ez dakit, ikastaro askotan egon naiz, eta asko ikasi dut, eta bueno, oraindik ere ikasten, ez? Formakuntza hau ez da inoiz bukatzen. Egunero egon behar zara hor ikasten, gauza berriak ikusten, eta hor, ibilbide luze hontan, eta hainbeste maite dugun ibilbide hontan, ez? Zer da aktore izateak ematen dizuna? Ba ezakit, ze zaila galdera hori. Ze galdera simplea. Ba dena, ez dakit, ezin da saldu, ez? Nik uste dut dala bizinpen bat bizi egin behar dela, ez? Eta estenatokira igo edo rodaje batean egon, eta hor bizi dezuna histori hori kontatu, transmititu emozioak hori dena da, ez? Ez da bakarrik hitz bat, da hori guztiaren bizipena. Aipatu dugu telebistan hasi zinela zure lehen lan profesionalean Goenkale, baina arrezkero ETB bateko telesail ezberdinetan egon zara, Goazenen ere aritu zara, Iesaldian ere bai. Ondo ezagutzen duzu badirudi ETB bateko, mundutxo hori. Zer kontatu dezakezu Goenkalen bizitakoaz eta ondoren bizi izan dituzun telebistako esperientzia hori buruz? Bueno, sorte handia eukidot, ez? Azkenian aukera izan dut telesail desberdinetan lan egiteko eta jende pila bat ezagutzeko eta ikasteko ere, ez? Ere ematen dizu aukera ikasteko eta profesio hontaz gehiago jakiteko eta profesionalekin hori partekatzeko, ez? Hori esan dezaket, oso gazte heldu nintzen Goenkale batera, ez? Eta gogoratzen naiz, Miren Gaztañaga edo Asier Hernández bezalako aktoreekin estena partekatzea zoragarria izan zela. Eta hori denetan, ez? Bai. Arrezkero, antzerki asko egiten ari zara, ez? Azken aldian agian antzerkian ikus zaitzakegu gehiago, eta duela gutxi estrenatu zenuten Familia Sareka da, bai ben konpainiarena. Lan horretatik, oraindik lehenengo gonbitatua zara? Ez, Xantik Orkostegi izan genuen aurreko denboralean, baina oraindik lan honetan ez ziren murgilduak edo zineten murgilduak. Kontatu pixka bat zer den Familia Sareka da, horrela hurrengo emanaldietan ere jende anima dadin. Bale, Familia Sareka da baiben antzerki konpainiaren proiektu berria. Olga Margaiok zuzendu du eta Antonio Muñoz de Mesarena da testua. Niretzat bigarren aldia da baibenekin egiten dudan lan, eta gainera kombinazio edo nahasketa honekin, ez? Baiben, Olga zuzendari eta Antonio Muñoz de Mesaren testu batekin. Eta
Bueno, aurreko emanaldia ni munduko txarrena izan zen, antzerki musikala, Sor Juana Inez de la Cruzen olerkari mexikarraren bizitza kontatzen duena. Eta oraindik ere biran gabiltza emanaldi honekin eta oso pozik. Eta hori, orain dela bi aste, Donostiko Antzokizaharrean estrenatu genuen Familia Sarekada. Eta bueno, komedia bat da, pixkat kontatuko dizuet, spoiler handirik egin gabe. Familia bat afaltzen dago, normal, etxean, aita da Mikel Askurain, ama da Ainhoa Ayerbe, edo Ana Pimenta erderazko bertsioan, eta semea, esan duzun bezala, Xanti Korkostegi. Eta alaba ez dago, Erasmusean dago, atzerrian, eta alaba hori da Aitziber Garmendia. Eta batean txirrina jotzen dute, eta sarekada bat, edo redada bat jasaten dute. Antza denez, delitu bat egin dutelako edo uste delako. Eta, klaro, hori gertatzen da, polizia sartzen da, eta hasten dira hor, nor izango ote den erruduna, eta hor agerian geratzen dira norberaren edo familiako kide bakoitzaren sekretuak. Eta horrek oso divertigarriak diren momentuak ekarriko ditu, ez? Begira, Olga Margaiok esan omen zuen, inorekin ez fidatzeko moduko komedia bat da. Sekretu asko esan duzu. Sekretu asko. Zuk ez ez ikusi ez da Nik oraindik ez dut aukerarik izan. Gauzatik berdu. Joan berdugu ikustera eta esertzen garenean erabaki, hasten denean antzerkia, nik uste dut delitua egin duena aita dela. Porra. Bai, eta porra. Eta gero ikusi. Badakizu nola bukatzen da ez da hoiena? Porra egingo dugu, apostu kroketak, eta goioik iraziko ditu. Bai, modu batea edo bestea kroketa janingo ditu, ez da? Bai. Ze plan ona, ez? Bale, baizu, gonbidatuta zaude. Gonbidatuta. Gaina, hau bukatzerakoan. Gonbidatua kroketetara. Hori da. Bai. Usten una hasierako plan erakusten, oi, antxiongoa, bai ala, bai. Streamingez jarraitzen gaituzenok, ari zarete hori ikusi eta entzuten, olako trailer moduko bat, baina hemen onena spoilerrik egin gabe, baina nereak kontatu digunari fio, eta bertara joatea. Bai, ez dut aipatu agendan asteburu honetan emanaldik duzuenik, ez duzue? Bi ditu. Bai? Txantxaraz dira. Ez, gazteleraz, karo, nik horregatik ez dituzu agenda. Baina, tira, aipatuko ditugu. Esango ditut. Santurtzin, bihar, eta azaroaren bostean, etzi, Amurrian. Emanaldi asko dituzue orduan. Bai, asko. Dagoeneko itxiak. Bai, abenduan Hondarribin, Getxon, Bilabonan, eta urtarrietik aurrera pila bat. Orduan, seguru daukazuela aukera joateko eta ikusteko. Bai. Eta nola kombinatzen duzu, aipatu duzu ni munduko txarrena lana, eta pixka bat horren inguruan ere galdetu nahiko nizuke, honekin ere bira luzea egiten ari zarete, oraintxe Sevillan izan zarete, okerrespanago, edo duela gutxi? Sevillara joan ginen, baina Huelban zen emanaldia. Bai, emanaldia. Aipatu duzu pixka bat, zein den gaia, Sor Juana de la Cruz, aipatu duzu, eta zure pertsonaiari buruz zerbait konta dezakezu? Ni munduko txarrenarena? Bai, deitzen da Inorrez. Inorrez. Eta da pixkat Sor Juana horren Pepito Grillo bezalako hori, ez? Ikustarazten diona nolakoa izan den bere bizitza eta pixka gida bat bezala da berarentzat, ez? Eta bai, berarekin egiten du bidai hori. Hori izan zen zure lehen lana baibenekin aipatu duzunez. Bertan kantatu ere egiten duzue, musikala da. Erronka handia izan da, zu abeslaria zara, eskusoinu akordoia jotzen duzu, piano ere bai, ukelelea ere, okerrespanago, denetarik. Lurren ere adibidez akordoia jotzen zenuen. Erronka bat izan da abestu, dantza, pixka bat, edo esperientzia ezberdina akaso? Bueno, beti da erronka bat, ez? Baina egia da, azkenengo emanaldietan, bai askotan kantatu dudala, abestu dudala, eta instrumentua joa. Adibidez, gu primerren ere asko abesten dugu, eta lurren ere, eta beti izan dut, bi profesio hauek edo bateratzeko aukera.
Orduan, aukera zoragarria da, zenik kantatzea pila bat gustatzen zait, orduan, Uste duzu garrantzitsua dela aktore batentzat albezain arlo gehienak ukitzea, bai musika, dantza, esgrima, beste kirol mota batzuk, beste hainbat arlo. Guztiz. Nik uste dut orain gainera geroz eta gehiago bilatzen dela hori, ez? Geroz eta gauza gehiago jakitea eta habilidade edo trebezia gehiago ukitzea, ez? Eibarkoa zara, bai. Ez da? Lehen ez dut esan Gipuzkoa esan du, baino Eibarkoa zara. Euskaran ere antzematen zaizu zenbaitetan, baino ez gehiegi ere. Eibarren jardunaldi berezi batzuk egoten dira, antzerki jardunaldiak, imaginatzen dut zu akaso txikitan eskolatik ere joaten zinetela, agian ez, zer ziren Eibarko, edo zer da Eibarko koliseoa zuretzat? Etxea. Etxea. Niretzat da, horri ikusi ditut nire lehenengo obrak, etxea da, nik Eibar asko maite dut, eta orduan etxea, koliseoa etxea da. Eta bertan antzesteko aukera ere izan duzu? Bai. Bizpairutan, ni munduko txarrenarekin, goazenerekin ere egon ginen, eta egongo gara familia sarekadarekin otsailean. Eta urduritasun berezia izaten duzu adibidez halakoetan, edo? Bai, beti. Baina, gero ere oso polita da, azkenean lagun pila bat doaz, familiakoak, orduan beti da oso unkigarria, ez? Honen inguruan galderatxo bat badaukagu prest? Bai, eta ez da galdera erresa. Baina hortxe botako izugu. Kaixo Nerea. Ulertu edo irakurri dudanez, zu Eibartarra zara, eta justu aste honetan Eibarren eman dugu hondamendia antzeslana, koliseo antzoki eder honetan, eta hainbatetan egon gira Eibarren antzesten, eta hiri horrek badu sarma berezi bat. Hiri industriala da, mendien artean kokatua, baina badu sarma bat eta zaila ez zait esplikatzea zertarako, eta orduan nahi nizun galdetu zuretzat, Eibarren zein da lekurik poetikoena. Ondo izan. Eta hemen, venga, ez dugu gezurik izango. Lehenengo erreakzioa galdera entzun da, izan da. Ez da erresa, Eibarren leku poetikoak topatzea. Baina egia da, Simon Fuxek ondo kokatu duela, mendi artean, eta oso mendi ederren artean dagoen hiri industriala. Eibartar batek beti entzungo ditu bromak, herriaren estetikari buruz. Hor poetika topatu behar da. Badago ere. Hango da, ez da? Badago. Niretzat Eibartarrek egiten dute Eibar polita eta ezakit, niretzako dauen alaitasuna, kalera joan eta beti dau jendia, ostiral baten, 2 de Mayon dauen ambiente hori da Eibar. Untzaga plaza jendiak itzen dau politxa Eibar. Gaur beste Eibartar bat izango dugu saioan, ze Maria Romero Laspiur dator, eta tira. Arke gutxiago disimulatzen du Eibartar auskera, Bai, nire aktorea da, eta disimulatzen du, estaltzen du. Asko ez, tarteka. Gaina polita da batzuna esaldi batean bai eta bestean, Joan etorri hori. Baina, Simon Fuchs hortxe duzu erantzuna. Eibarko lekurik edo realitate poetikoena jendea bera esango du. Eta mendiak eta industria hori ere oso estetika poetikoa izan daiteke. Dudaria, Bai. Ui. Ezkerreko izango. Nire gustatu zainik bideoklip bat irudikatu dut momentuan. Industriagune bat eta atzetik mendia. Ez dakit, zerbait ikusi dut, Inigo. Ez duzu bideoklip bat egin nahi? Zuk aktore eta antzari lanak egingo dituzu, egingo dugu berriro. Ni prest. Gogoratz, aipatu dut lehen, Madrilen zinenean, Resaden ikasten ari zinenean, zure lagun batekin,
Teatro konpainia sortu zenuela. Ez dakit oraindik hori martxan jarraitzen duzuen konpainiarekin, nola erabaki zenuten konpainia hori sortzea? Bueno, nahi genituelako gure gauzak egin, eta pieza txikiak montatu genituen, eta bai, oraindikan ere noiz behinka elkartzen gara egiten ditugu, baina momentuz stand-by batean gaudez, koitzak bere lanak ditu, eta baina bai, ez dago deskartatuta. Bai. Uste duzu garrantzitsua dela askotan zai egon baino sortzea edo horregatik egin zenuten, zaila da bestela aurrera egitea mundu honetan? Bai, nik uste dut, zai egon beharrean, egon behartzarela ikertzen, sortzen gauza berriak egiten, ez? Batez ere, ez dakizulako, ezin zaralako hor dei baten zai egon, ez? Eta nik uste dut, denbora hori onena dela aprobetxatzea eta gauzak sortzea. Zuk idazteko ohitura baduzu adibidez sortze prozesu horretan? Ez asko egia esan. Ez asko. Ez nahiz oso ona idazten egisa esan. Bueno, ez nahiz saiatu bez, igual jarri biako nintzen, baina ez dakit. Batzuk saiatzen dira idazten eta sortzen hasten dira, baina ni ere adibidez idazten enaiz batea bila. Edo hori sentitzen dut. Baina akaso da jartzia? Bai, hori. Eta probatzen jutia, ez da, batzuetan. Baina esan dugu talde bat, eta orain beste talde proiektu berri batean zaude. X5 esan dut, ez dakit horrela, Biderbost. Pentsatu dut, lehen esan dut, eta esan dut, ez da horrela. Biderbost da. Biderbost kolektiboa da. Eta zer da hori? Biderbost kolektiboa da proiektu musikal bat, Carlos Jimenezek sortu du, bera pianista da, eta bere karrera osoan zehar, Xabier Leterekin, Imanolekin, eta hainbat olerkariekin sortutako abestiak, bilduma batean, disko batean biltzea erabaki du, eta horretarako Petxi, Iñaki Salvador, Francisco Herrero eta nerekin kontatu du. Disko hori sortzeko. Eta nola dijoa, disko hori? Ja salmentan dago, ja saltzen dago, beraz, badaukazue erosteko aukera, bai fisikoki edo bai plataformetan entzuteko aukera. It's very, very extraordinary. It's even more than anyone that you adore can love. Is all that I can give to you. Love is more than just a game for two. Doing love can make it. Take my heart, but please don't break it. Love was made for me and you. Eta promozio bideo bat ere oso berezia egin duzu edo artista askok parte hartzen dute promozio bideoetan, ezta? Pila bat bideo atera ditugu egia esan, lagun desberdinen bideoak dira, adibidez Aizpeagoenaga, edo Carlos Arriñano, besteak beste, jende pila bat ez, eta diskoa promozionatzeko bideotxo txiki batzuk egin dizkigute, eta bueno, gurekin daukagu. Bi piano, lau esku, Carlos Jiménez, Iñaki Salvador, hainbat musikari, Francisco Herrero, Anitza Hots, Petxi eta Nerea Gorriti, bihotz bat eta bera.
Javier Leteren eta beste giri batzuen abestiak berriro elaboratu, berrosatu eta eskainiko dizkigute. Aupa bider bost, honena aupa dizuet lan berri honekin. Viva! Eta bueno, benetan espero dut proiektu berri honek irteera eta bide polit bat eukitzea, hementikan besarka da bana eta ezaztu beraien kanta entzutea bai. Zeruko jardinetan, zerurikan Argina no ze dotore beti, Eta Elena eta Izpea umore puntu hori ematen. Eta zer izan da zuretzat edo zer izaten ari da Mikel Aboaren, ez? Abesti hauek, abestea. Opari bat, egia esan, opari bat. Beraiekin ikastea eta beraiekin egotea eta abesti eder hauek abestea opari bat izaten ari da. Bai. Eta esan duzu diskoa bai, baina emanaldiak ere itxiak dituzue, edo nola dago egoera hori? Agenda ez duzu erresa izango, bateratzia, akaso? Ez. Zuk esan duzunagatik topera zabiltza zure antzuzanekin? Baina bilatuko ditugu momentuak. Eta oraindikan ez du agenda zabaldu edo, baina segituan beteko dugu eta erakutsiko dizkizuegu data horiek eta kontzertu horiek. Guri pasa eta akaso asteaz. Bai. Bueno. Bai. Mila asteazkenerako ja danak egarreko nituzte, Bai. Zergatik asteazkena, nerak akaso ez daki? Ez, asteazkenetan normalean entrevista akustikoak egiten ditugu, gure piano hori afinatuta dago. Nahi badezu gero buelta teman hortik. Duela gutxi arte dira akordoi bat zegoen hor, baina lehenguan kendu genuen. Eta badu hemen nahiko instrumentu bai, eta... Bai, etorriko gara. Bisitat egin marko duzu eta... Bai. Oso ondo jana. Karo. Nik gonbidatu bat topatzen dudan bakoitzan, aizu barkatu ostegun batean etor zaitez. Asteazkenerako ere ja. Gura alaxi biltzen geha, Bai. Baina musika giroan, diskoa prestatzen nahi naiz da, noizko, urtarrila. Oso ondo, urtarrilako 26 Sara Zurza nola zaude, eta lenguan, 26 ondo bialotu genuen, aurrekoan single atera zuen, eta aurrera dezakegu, urtarrilan Sara Zurza kurean izango dugula. Bere disko berria, lehenengo, disko luzea, bakarkako, bere ibilbidean, aurkezteko, bai. Hola biltzen geha gure, bai. Bueno, pixkat berriz ere aktore mundu horretara bueltatuz, nola landu ohi dituzuzuk pertsonaiak? Esan dugu ikastaro eta seguraski metodologia eta ezberdinak ikasiko zenituela, baina nola izaten da ohitura hori edo normalean egiten duzun hori? Bueno, pertsonaiaren arabera, ez? Normalean fisikotik sortzen dut pertsonaia, bai, erresagoa egiten zaitu horrela eta bai, fisikotik. Normalean. Azalbezak ezu pixka nola izango litzatekeen hori? Nere gorputza moldatzen dut, pertsonaia izango litzatekena egiteko, edo horrelako zerbait, ez dakit oso ondo ere, baina bai, fisikotik, gorputzkeratik, edo ibilkeratik, edo ahotsetik, gehiago gustatzen zait, eta gero horri psikologia bat ere jarri behar zaio, esan nahi dut. Baina normalean hori izaten da bidea. Animaliak ere erabiltzen dituzu akaso gorpuzkera horretan sartzeko edo? Noizbehinka erabili izan ditut, bai. Baina azkenengoetan ez, baina bai. Noizbehinka bai, edo objektuak ere erabili izan ohi dira, pertsonaiak sortzeko, bai. Sweet dreams that leave all worries behind you. But in your dreams, wherever they be, dream a little dream of me. Justu batzu ikasleekin aritu nintzen, eta pixka bat animaliena eta gorpuzkerarena hola pixkat pasanien, eta egia da, ze gauza politxak egin zituzten, bai? Batzuek nola transformatu ziren batean animali bat, eta ikusiten zenun, ez? Bai, oso politia. Ez dakit ni galdu iten naiz pixka bat, normalean elkarrizketa hau amaiera aldera egiten dugu, eta orduan oso garbi izaten dut, 6etan nola izango den, baina orain, sartzen denez, nola da, boletina, hortxe beldurrakin bezala ibiltzen naiz, orduan. Bai, ez dakit oso ondo. Lasai, 2 minutu badauzka oraindik, azken galdera egin nahi baduzu. Bai,
Kaixo. Iritsi zaizkigu, boletinero ez norengo gonbidatuak ere bigarren kafearen laborategira, eta oiana da bil alde batera. Eta oiana zaude. Ez que ez nagoituta elkarrizketa beste ordu niten, eta zaude pixkat, txakurkume bat bezala. Estimulu guzti kaso egiten. Baina desberdina da, ze txakurkumeat balitz, goiurik ingo luke. Ai, pollito! Eta ez du horrela egin du, oiana, zaudezak inola. Bai, eta hemen gure gonbidatuei, lasai, pasa gure maitxoraino, eserian lasai, erdi pasa, bai, begenari beldurra maten dio kamara horrean ikuste horrek, baina hau, marsan haien kamarotea bezalako xea da. Bueno, bukatzeko, esan dugu, familia sareka da gazteleraz, asteburu honetan adibidez, izango dituzu beste emanaldi batzu, bai euskaraz da bai gazteleraz, ni munduko txarrenarekin ere biran jarraituko duzu, eta baita lur, eta gu primerrekin ere. Orduan, nola bizi zara? Lasai, badaude egunak. Lasai. Agenda bete egin behar da. Hori da. Lurrekin zer zabiltzate orain? Batez ere euskarazkoan edo gaztelerakoan? Baita gazteleraz ere. Alexez? Bai, Alex. Eta Madrilera goaz, teatraliara. Eta gu primerrekin ere abenduan izango dugu emanalditxo bat, eta aterako dira ere beste hainbeste. Bai. Lurrekin Madrilen ere izan zineten, baina ezagite lurteak harrapatu zintuzten eta bertan bera bai. Bai, harrapatu ginduen lehenengo pandemia, gero lurteak, filomenak, baina azkenean ekainean egin genuen. Hori da, bai. Eta orain berriz ere bueltatuko zarete. Bueltatuko gara, bai. Lur gogoratzeko, ze akaso entzulek ez dute gogoratuko, azalezakezu pixka bat? Lur da Ane, Aneren historia, Anek 8 urte betetzera doa, eta, bera mutila da. Eta, erakutsiko digu, nola den mutil izate hori, eta nola bizi duten hau ere, bai aitonak, bai aitak. Honetan ere, Mikel Askurain. Oso polita da, bai. Mikel Askurainekin honetan ere, Kepa Errastik zuzendu zuen, Erika Olaizola, bertan dago, hori da. Eta Xake produkzioakena, goiurik esan oso politia dela. Oso politia da. Karrekin ikusi denuen? Bai, hementxeaz, ezi eta pasanituen nire bizitzako lehen urteak. Olgaleku jostailu dendako tailerrean. Gustura itzuliko nintzateke leku magiko. Aizue, gu gomendatzen dizuegu, lur ikustea, gomendatzen dizuegu lan asko ikustea, baina tira, denbora zuena izango da mugatua eta beraz aukerak egin behar dituzue. Gauz asko proposatu dizkizuegu asteburu-hontarako, gauz asko ditu artean Nerea Gorritik, Nerea Gorritiren fanklubak ez daukalu egiteko astirik, eta guk ere ez daukagu gehiagorako astirik, beraz Nerea Gorritik mila esker gaur gurera etortzeagatik, hartutako tartetxoagatik, eta kaso Bider Bostorrekin hartuko dugu aitzakia azken baterako. Bai, guztiz. Eta beste gauzatxo bat zen ni ere, nire abestiak ere komposatzen ari naiz, eta aterako ditut oso laizter, beraz, Noiz. Ez, lasai, agurtuko dugu, eta WhatsAppa pasat. WhatsAppa pasat, hasiko gara dena prestatzen. Nerea Gorritik mila esker, eta, laizter arte orduan. Pianoarekin, edo nahi duzun instrumentuarekin, molatuko gara. Nerea Gorritik agurtu egingo dugu, baina bagoaz segituan naiz irratiaren estudio zentraletara, bertan azken ordua dakarrelako Egoi Belategi lankideak. Egoi Belategi, arratsaldeon. Baita zoi ere. Egoia. Horen bai, arratsaldeon. Entzuten oso ez da, horen bai. Ederki ba, arratsaldeko 5 bat, arratsaldeon, bigarren kafearen entzule guzti eiazken ordukoa, Gipuzkoako erraustegiaren ingurukoa, Zubietako erraustegiaren ingurukoa. Zehazki, Arkaitzerrekan dokumentatutako 2 isurketa toxikoen ondoren, Zubietako erraustegiaren arduradunek instalazioaren azpitik igarotzen diren urak Añarbeko kolektorera bideratu nahi dituzte orain, eta hortik Monpaseko ustubidera Loiolako araztegi batetik igaro ondotik. Azken azpiegitura hori ur kutsatu horiek tratatzeko prest ez dagoela ohartarazi du dagoeneko gurasosek. Gogoraraziko dugu iazko pasaden uztaileko 13an, Zubietako erraustegitik gertu dagoen Arkaitzerreka kolore gorriz tintatuta eta aparrez beta topatu zuela pertsona batek, hain zuzen ere erraustegiaren azpitik igarotzen den kolektore batekin bat egiten duen tokian. Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak une oro ukatu zuen isuriarekin zerikusia zuenek, baina orain 2023ko azaroan nola edo hala bere erantzukizuna onartu du ostegun arratsaldean lixibatua iragazteko gertakari bati buruzko neurri zuzentzaileak hartzeko eta prebentiboak aztertzeko
horren inguruko informazioa emateko batzarra egiten ari direlako. Gurasos plataformak azaldu duenez, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak, erraustegi azpiko odi horren urak Añarbeko saneamendu kolektorera bideratu nahi ditu lehenik, eta jarraian Donostiako Ulia mendian dagoen Monpaseko ustubidera. Bien artean Donostiako Loiola auzoko hondakin uren araztegitik igaroko lirateke ur horiek, Gipuzkoako hondakinen kontsortzioak dagoeneko egin dio proposamena ura agentziari, eta entzun ongi aurrekontua 379.000 eurokoa litzatekelako. Kontua da Gurasoseko hartarazi duela Loiolako araztegia ez dagoela prest erraustegitik datozen ur kutsatu horiek tratatzeko. Nabarmendu dute, itsasoa kaltetzeaz gain araztegian lan egiten duten beharginen segurtasuna ere arriskuan egon litekela. Azaroaren 27-ako deitu dute proiektu honen aurreko mobilizazioa Donostian, datorren astean zehaztuko dituzte xehetasun guztiak, eta guk ere aurreratzen dizuegu, arratsaldeko 6-tatik aurrera Gurasoseko Joseba Belaustegirekin hitz egiteko aukera izango dugula. Gainerakoan, esango dugu errepideak lasai ditugula, ez daitu aparteko goraberaren berririk eman trafiko zuzendaritzak, arratsaldeko 5:03 minutu, hause dena momentuz, bigarren kafeari itzultzen diogu konexioa, eta badakizue informazio gehiago arratsaldeko 6etan Joseba Belaustegirekin, Gurasoseko bozeramailearekin, informazioaren ariaren 3. edizioan. Gero arte. Naiz irratia. Eskerrik asko Egoi Belati lankidea, arratsaldeko 5:04 minutu eta gu bagoaz aurrera. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Bagoaz giro oso berezian sartzera. Eta hortarako musika ere, berezi xamarra behar du. Esaterako, hemendik abiatuko du. Will you go ahead to the Aventine in the highly red in the night, dirt under my shoe. The old light heart right under you, grinning in the dark. Bazen behin, liburuz betetako dorre handi bat. Eta bertan, sorgin bihurri bat. Sorginak irakurtzea zuen gustoko. Eta liburuak bata bestearen atzetik irakurtzen zituen. Baina etzen inoiz asetzen. Pentsa, herritarrak bildur ziren dorrea egunen batean ez ote zen eroriko milaka hitzen zamarengatik. Dorretxeark bazuen izena, erein. Eta bertan bizi zen sorginak Uxue errazkin olazaran hain zuzen ere. Esan bezala, ase ezina zen sorginaren liburu gosea, eta Twitter baliatu zuen gehiago eskatzeko. Ez edo nolakoa gainera ez. Sorginak euskal novela beltza nahi zuen. Eta non agertu zen Andonia Egirrezabala Izagirre, eskuz idatzitako liburu batekin piztia baretzera. Eleberri bat idatzi zuen Alegiko Gazteak, Etxe Berdea. Misterio handiko liburua, 2005ko urriaren 29an gertatutakoa kontatzen baitzuen. Poz-pozi jarri zen sorgina, izan ere liburu hura etzen liburu bakar bat, liburu asko ziren. Bazen Aguaziak idatzitakoa, baina bazen baita ere Sarak, Lukasek, Aintzanek edo Xabierrek idatzitakoa. Uxue eta Andoniren elkarlanetik Etxe Berdea gurera eta liburu dendetara heldu da. Eta horregatik gaur tartetxo bat eskaini nahi izan diogu. Eta hala bazan eta ez bazan, Sardadia gau beltzeko kalabazan. Ongi etorri, Andoni eta Uxue. Eskerrik asko, gonbidapenagatik. Eskerrik asko.
Gauzat esango dizuegu, gaur egun oso daramagu jaiparekin Uxue eta Goiuri adiskidetuko ote diren, eta partida hasi da, sorgina deitu dio. Bai. Oiana, hau ez da ondo aterako. Barkatu. Lasai. Konfiantza pixkat, Inigo? Ez dakit banik. Dizea Goiuriren orpegia. Bai, egia esan. Gaiztotuta dago. Itxura honik honek. Barkatu baina. Kontatu duena ez da egia edo zer? Bai, egia da. Bai. Ba, listo, orduan zer. Zuk zabiltzate hemen, Sorgina da? Bai, bazterrak nasten noski. Liburuak irakurtzen dituen sorgina. Bai, txorakeriak alde batera utzita liburuari helduko diogu seriotasunez. Abia puntua 2005ko urriaren 29ko gertara tragiko bat da. Poliziak herriko bazterrak nahastu bai, baina kasua berehala itxi zuen. Eta herriko aguaziak ordea bere kabuz ikerketari eutsi zion. Irakurleak orain eskuartean du informazio hori. Ez da eleberri baten formato ohikoena, ez da, Andoni? Ez da, niko hain arte irakurrituten asko bezalako egitura ez dauke. Phone footage edo deitzean egitura dauke liburu honek, horrek esan nahi du irakurleek aurkituko dula, karpeta moduko bat, bertan lekuko desberdinek idatzitako dokumentuk egongo die, eta batetik bestea mugitu beharko historia jarraitzeko. Liburu hartu eta irikitzen dugunean, lehenengo esaldia, ez dakit nondik hasi hau idazten. Hori da, lehenengo aguaziak idatzitakoa da, baina egian bada Andoni Beitazuk ere idatzitakoa eta zure pentsamendua ez, liburu hau idazten hasi zinenekoa. Bai, ni idazten hasten naizenen gaina ez dakit, noa aiatuko naizen, hasire justu. Baina, bidea aurkitu nun da aguaziek, bai, ez esango du. Hasieran, sarreratxo horretan erditxantxetan esan dut, baina izan zen horrela bia puntua, ez? Uxuek txio bat bota zuen, novela beltza, euskarazko novela beltza nahi zuela, zuk Uxue jarraitzen zenuen, edo norbaitek bota zizuna mua, edo nolako izan zen? Uxua nik uste denula momentu hortan jarraitzen, baina honer lagunetako batek jarraitzen zuen da bai. Beak ikusi zuen da, Twitter bakigu, nola dan gauzek azkar moitzen die, eta holexe zehatu ginen. Eta Uxue, zergatik txio hori? Badago utxune bat, genero horretan? Bai, nik ikusten nuen gaztelaniaz jasotzen genituela eskuizkribuak eta euskeraz genuen referente bat, Jon Arretxe, baina hortik aparte oso gutxi heltzen ziren. Orokorrean, esan behar da, poliziakoak eta novela beltzak ez direla askotan heltzen, eta nik uste dela prestigioa galdu duen generoa delako, ez dakit zerraitik, ni ez nago ados, baina bai ikusten dudala, ikusten nuela behintzat momentu horretan utxunea, ez? Eta nire txioa izan zen, humoretik egin nuen, baina modu batean nahi nuen, ez? Eskuizkribo horiek jasotzea, eta jarri nuen uste dute Agatha Christie euskalduna nahi nuela, edo olako zeo zer, baina horretaz gain, hori ipini nuen nire emaila, ez? Erengo emaila, eta jaso nituen Andonik bidali zuen berea, baina beste batzuk ere bidali zituzen, oiei ez esan nien, baina behintzat ausartu ziren bidaltzera eta eskertu nien hori. Guain galdutu behar dizut, nola aukeratzen duzu? Nola aukeratu? Claro. Inigo. Nik uste dut jendeak horrela imaginatzen nauela. Jola, zera etorri gara. Bai, osea... Erabiliko dut hori, Ondo? Musika hori gustatu zait. Aitortza egingo diogu bere sortzailei, Neomaken ilargi berriak kantua, eta zoragarria da. Gustatu zait. Nik uste soinu banda hori badudala atzean ezezkoak ematen ditudanean batez ere, hori entzuten dut nire buruan. Egin mardugu bideo bat, beste hon batean, kantu honena zean, eta Uxue ondo karakterizatu eta ezezkoak esatu. Yes! Horrelako. Venga, hauza seriak, nola egiten duzu hau? Pazientziarekin, pazientzia askorekin. Begira, musika hau ez, baina Harry Potter bai izaten dute. Bai, hori bai. Kasu honetan,
heldu zitzaizkidanak irakurri eta ikusi nuen Andonirena nahiko desberdina zela, ausartu zela, egitura ezberdin batekin, originala ere bazen, eta trama kasu honetan oso ongi eraikia gero egin ditu bere aldaketak, baina printzipioz lehenengo bertsio lagin hori nik uste asko gustatu zitzaidala eta astebetean edo erantzun nizula baiezkoa zela, baina landu nahi zuen, elkarrekin egingo genuela eta hori izan zen. Arimen gauaren inguruan hasi ginen, Uxue eta biok, ez? Aizue, igual liburu honekin, baina harrigarria da, ez? Arimen gauak badu azkeneko urtetan gorakada bat, ospakizunak, atzo Goiorik zuk aipatu zenun ezan, nola egokitzen den gurera, hizkuntzaldetik, generoaldetik, beste bat realitateatik, badirudi horrekin lotutako literaturak, letragintzak ez duela alako gorakada izan, eta, tira, eskerrak horrelako apostuak badauden. Bai, eta gainera euskeraz, nik beste hizkuntzatan bai irakurri ditu dela, alde horretatik esan dut originala dela, gurean esan nahi dut, askotan irakurri ditut horrelakoak, baina iruditzen zitzaidan oso planteamendu eta proposamen ausarta eta polita, eta bere aldetik etorri zen, gainera tiradera batean utzi nahi zuen testua, ez dakit zergaitik, ona bazen, lagina zenean. Enun, espero izan, hola, ez dakit, idazteko ohitura eta, oain dala gutxitik gendauket, eta ez dakit, nik pentsatzen nuen idazleo izateko liburue publikatzeko, beste norbait izan bertala, baina ez, ikusi genuen, lortu deula zeuz eta gustatu zeizulako oso pozik. Formatu berritzaile hori aipatu dugu hainbatetan, eta izan ere, nik txalotu nahi zaitut, ze liburu irakurtzerakoan, aipatu dugu ez, badaudela ahots asko, eta badagoela Sararen ahotsa, badagoela Lukasena, edo aguazilalera, edo dena delakoa, eta benetan lortu duzu, irakurtzerakoan, nik sentitu dut, hau, adibidez Sararen pasarteak, hau neskato batek, idatzitako pasarteak dira, eta gero, Lukasenak hartu, eta ez hau gizon heldu batek idatzitakoak dira, oso ondo topatu duzu bakoitzaren ahotsa izan estruktura gramatikalen gatik, izan lexikoaren gatik, baina ez zen erreza izango, ez da? Eskerrik asko. Hornekoa, oitzan igual erronkaik gaundina, idazketa prozesun garaien, uxuek aurreneko momentutik esan ziten oso importantea zala holako egitura zeuken liburu batek, pertsonaien ahotsak bereizketa ematea, eta egia da pertsonaien ahots batzuk, badiez Lukasena edo erresago batea zaizkitela, gero beste batzuk, justu Sararenak, hasieran toke bat eman nion, gero ikusten nun, ez dakit. 12 urteko neskato batek adibidez, idazteko modu oso berezi bat eduki behar dula, edo bintzat bere zeakin, bere modukin, eta horre eukiet lana, eta lanketa batzuk dan desente izan da, eta helburu ezan oso ondo bereiztea. Eta, uste behintzat lortu deula, neurri baten. Eta oso ondo lortu gainera, baina gertatzen dena da, hainbeste ahots edukita, idazleak agian gero ez dakila errealitatea zein den, eta benetan gertatutakoa, ze bertsio den errealitatetik gertuen dagoena. Hori apropos izan da, nahi gabe da? Ez, horre ikuste genuen joku bat zeola, eta azkenen horri zuko atea behar genion, eta nik uste lortu deula, ez? Lanketa bat egon dela, eta behintzat zukoe ateatzea zan intentzioa, ezaugarri horri, eta hala xengen. Uxuek burua uste asko eman dizkizu? Uxuek asko laundu dit. Buru aste gutxi ez. Esan, nik ikusten nuen hau aukera zala ikasteko, aurreneko momentutik Uxuen iradokizunek eta oso gustu hartu ditut, eta nintzako behintzat aukera erra. Aizue, Uxu errazkin da pixkate, Noan Txoskik egin du egunotan, nahi zen publikatu duten entrevista batean alako referentzia dikotomiari, ez? Erreforma eta iraultzaren artekoa. Nik uste Uxue dela sorgina eta ingeruaren arteko dikotomia, ez? Ezuk ikuste Uxue da txintxoa, goxoa, jatorra, eskerrak ematen dizkiote, eta gero guk sorginaren mailan irudikatzen dugu. Ez dakit, dikotomia horretan eroso sentitzen zeu Uxue?
Edo sentitzen duzu erreal dikotomia hori? Bai, nik uste dute behar ditugula bi aldeak, baina guztiok, ez? Batzuetan atera behar duzu pixka bat malaletxe hori, eta beste batzuetan esaten didat, ez? Elkarrizketetan beti nagoela pozik edo irribarretsu, bueno, tokatzen zait ere pixka bat serioago egoten, editore naizen aldetik serioago, baina Twitterren galtzen dut, hori guztia galtzen dut, irudi hori ezabatzen da, vamos, totalmente. Uxuek Agatha Christie euskalduna aipatu du, eta liburuan Edgar Allan Poeren aipu bat dago, gero muskerrak agertzen dira, eta hori, bai idazleak ulerlezake Bernardo Atxagaren referentzia bat dezela. Zein dira zure referenteak? Aipatu itezun bik, referente honak. Atxaga beti gustatu izan zait, bai, esan, be liburu denak ez, baina asko irakurritut, eta geho, Edgar Allan Poe izan zen, justu irakurtzaletasuna piztu ziten autoretako bat. Iruitze zait, ez dakit bere estilok eta estetika berezioa daukela, justu misteriozko estetika estilo bat, eta bai, hoi bietatik behintzat desente jasotela, ustet. Konfesatuko naiz pekatuz pekatu irrintziman goizean. Pekatuen zamak zenbat irauten dudamuaren bidean. Konfesatuko naiz pekatuz pekatu irrintziman goizean. Eta nik txalotu zaitu dandoni, eta txalotu nahi dut zuen elkarlana, baina Uxueri sorgin kapera kenduko diot, eta gaiztoa izango naiz. Eta galdera bat egin behar dut. Ez altzegoen Mixi baino izen originalagorik. Igo lehongo zan. Eta hoxe egin du. Baina justu gainaz ez da ipatzen, hasieran ordea ez da ipatzen justu katu edala, eta badago estena bat, pasarte bat justu Mixi agertzen dana, eta irakurlek Mixi irakurtze bali baki momentun katu edala, ez. Intentzioa oire bazan. Gero, alegi bezalako herri batean, animalik izen bat dute. Guken badugu lankide bat alegiko dena, Julen Goikoetxea, eta nik arekin ikasi nun txakur guztiek bitor zutela izena. Eta katu guztiek Mixi, eta uste dute badela, txintxarri izatearen ezaugarrietako bat. Hortik ene seguro zoze izango nula. Eta ziur nago galdera beste elkarrizketaren batean ere egingo zizuela, baina balda etxe berderik alegin? Galdera hori indiate, baina ez, etxe berdea justu ez oin ere burutik enateatako zerbait da, ez da existitzen. Hala ere, badaude, pentsatzen dut, agertzen diren gauzetako batzuk izango dira, zure haurtzarako referentziak, herri txiki batean bizitzatik etortzen diren referentzia horiek. Bai, nik hasiera baten behintzat idazten hasi nintzenen, nire asmoa zen, nire haurtzaroko memorioitan zeuden paisaioitatiken idaztea. Eta ez dakit, estena toki bat edo montatu, leku bat, eukiko zituen, legiko leku asko, beste batzuk, beste leku batekok, beste batzuk erabat asmatutakok, baina hausierako intentzioa behintzat zen paisaia horien ingurun idaztea, eta bai, holaxe hasi nintzen behintzat. Aipatu ez dugun gauza garrantzitsuetako bat, da, almen berezi bat, edo giro, ez dakit, sobrenaturala daukala liburuak, ez dela misterioa soilik, ez dakit, misterio poliziakoa, ez dakit, egunerokotasunekoa, badauka beste kutsu bat. Bai, adibidez, herri txikitan da kondairak eta mitok eta existitzen dira. Eta herri hontan ere baten bat badao, eta justu sobrenatural zea horrek kutsu horrek bere garrantzi badu historia guztintzear. Egia da, irakurleke jakin beharko dula, batzutan kaso gehioin horri, beste batzutan gutxiko, hoi beak ikusiko du, baina bai, presente mantenduko da kutsu, misterio kutsu eta sobrenatural zea bai. Realitatean bezala ez, batzutan ez da gitzui noizbait gertatu zaizu, baina nahi txikitan kontatzen zizkiaten gauza batzuk, eta agian oso, ez dakite, kontatzen zidaten, hau gertatu zen, eta diote, agian sorgina etorri zela, baina, klaro, nik sorginetan ez du sinesten, baina, eske, hainbeste jendek dio sorgina agertu zela, agian egie izango da, eta batzutan geratzen zara ez, nik ez dut, ez dakit, naturaz gaindiko gauza hauetan sinesten, baina, ez dakit, hain ondo kontatu didate, igual egia dela. Eta liburuak pixkat badu hortik irakurtzen ari zara, eta gauza batzuk gain errealak, eta besteak pixka bat berexiagoak, eta, beldur pixkat sentitzeko ere ematen du liburuak. Intentzia hori izan, eta azkenen
irakurle askore zuk esan dezun bezala, ez zaizkionak igual asko gustatzen gauzen sobrenaturalak, oso horkinen gauzak zitunak ondo sinesten ebintza, sartu zedin papel hortan, eta ni uste interesgarria dela eta divertigarri ere, bai, irakurlentzat. Eta orain, ez zaigu gustatzen orokorrean galdera hori egitea Inigo. Beti esaten dugu, zerbait aurkeztera datorrenari ez diogula galdetu nahi urrengo proiektuaren gatik, ez? Denbora tarte eskaini nahi diogulako aurkezten ari diren horri, baina oraingo honetan arrakasta ikusita eta uxuek behintzat beste hainbesteren artean aukeratu zuela ikusita, animatuko zara gehiago idaztera? Bai, ni bestelare ez banuke publikatu beharkore nire unerogotasunen parte azkenen idaztea, gustatzen zait, eta beharroi sentitzen dut, eta nola bete naturala da netzako, hortik zerbait atatze bali bada, guztua, oso guztua. Eta erreix topatzen dituzu tarteak idazteko, ze uste dut master ikasketak egiten ari zarela, ezta? Bai, naiz irakaskuntza master bat egiten, laizterro bukatuko dut, ondo biden, eta bai, normalen, egunero ez dut idazten, baina oso maiz idazten dut, afaldo osten da tartetxo bat bilatzen dut, eta ordu erdi bat ezo gutxinez, da hitzen naiz, bai. Eta galdera orain usuerentzat, datorren urterako alakoia deialdi ofizial erraldoi bat egingo duzu. Txio bate jaurti eta amura agertu dira, hainbat arrain, akaso datorren urterako arimen gaua baliatuta behar duzu ja, olako, ez dakit, deialdi ofizial bat. Bai, deialdi egiten badut izango da Durangon. Eta Durangon, orduan, jendea etortzen den. Ez, bai, nik gainera baliatzen dut Twitter. Niretzat lan tresna da, batez ere gazteak gurera ekartzeko, zen nik uste dut ezakitutxunea den, baina eta badakit oreka bilatu behar dela, orain ibilbide luzea induten idazleen eta gaztetxoen artean, eta gaztetxoak esan dut, que fuerte, gaztetxoak esan dut. Claro, 30 urte ditut, ja. Bai, iruditzen zait, Twitter dela, nire... Señora! Totalmente. Zesaten, señora. Bai, benetan, gaina ospindutan nago. Ui, bai. Hori, Twitter dela niretzat lan tresna eta batzuetan hori bromak egiten ditut, baina momentu batzuetan, momentu oso gutxitan, txioak baliatzen ditut horretarako, ez? Eta hau izan da, froga bat, eta ongi atera da, ez nuen espero, ikusi zu ze botere daukazun? Zuk txio batean esan zenuen hau nahi zenuela eta hau lortu duzu. Ni zu banintz, hasiko nintzateke idazten, txokolatea nahi dut, eta ber norbaitek ekartzen didan, ez? Eskatuko dut eta Durangoko azokan ekartzea, ez? Txokolatea, zuk zer nahi duzu, eskatuko dugu. Ingo dugu zerrenda eta... Kroketak. Vale, fraidora emango du. Vale, perfecto. Gero idatziko dugu. Urtean ereineko postutik oso gertu ginen. Bai. Aurten uste dut ezkara lain gertu izango. Ez dut planoa ikusi, ez dut ikusi nahi. Aizu, momentu honetan gozat gertzen ari da. Atzo Esti Marquezekin bota genion mezu bat Jon Martini. Bai. Jon Martinik Esti Marquezentzat letra bat egin zuen, letra hori botazion tori hau opari nahi baduzu erabili eta nahi baduzu ez. Eta letra hortan erreferentzia egiten zuen birika bakarra izateari. Eta Esti Marquezek esan zion, nik birika bakarra daukat, eta ez dakit Jon Martineko bazekien, eta Jon Martinek orain txerantzun dit, ze kasualitate kosmikoa, ez nekien ezer. Ez! Flipas. Orain txegertatu da, honi buruz bihar luzeago eta laseago hitz egingo dugu. Baina bai, kasualitate kosmikoa eta bide batez Goiuri, zure bizitza kontatzeko Jon Martin esan dit, letra egingo dizula. Eta guk horrekin kantua gartxotek eta biok. Baina azken minuto betan eta bisi azkenean justu xamari biliko gara eta usueri eskatu dizkigu beste gomendiotxo batzuk, beste irakurketa batzuk, arimen gauaren inguru honetan, horrela irakurtzeko modukoak, eta uste dut etxeko lanak egin dituela. Egin ditut, burua usteak izan dira ere, ugari. Baina, egia esan, arimen gaua aipatu duzu, baina esango dut orokorrean, udazkenean irakurtzeko edo giro hori daukaten liburuak ekarri ditu dela. Hori da, gainera Juan Ignacio Artxoagak, gure antropologoak, inoiz kontatu digu ez, arimen gaua eta horrelako ospakizunak badirela neguko jaien inguruan, eta gure kulturan, beste modu batera txertatuta dauden ospakizun edo mugarri horietakoak, gauzak ez direla hola, egun bakarrean gertatzen baizik, eta beste modu
batera. Beraz, orokorrean gara hauetan irakurtzeko modukoak. Bai, adibidez, Laila Martinezen Karkoma, iasan urteko, nik ezakitzen bat irakurri ditu da, baina urteko onena izango da, nik uste. Eleberri oso laburra da, historio iluna, esan dugu ez, udazkena iluna, iluntasuna, estutzen zaituen historio bat da, eta jake aipatu dugun etxe berdean sobrenaturalismo hori, honetan ere eszenatoki literarioa sorginduta dagoen, esango bai, sorginduta dagoen espazioa da, etxe bat da, eta... Ari da espilarrak egiten, errazkin beti bezala. Eta, gazte bate aurkituko dugu, itzultzen da bera amonaren etxera, amona horrek sinisten ditu, kondaira horretan, hoietan, herri horretako kondairetan sinisten du, eta beraz hori tartekatuko du, ez? Sobrenaturalismo hori, baina beste modu batean errealismo edo terrore soziala landuko du Laila Martinezek eta oso ongi gainera. Horretaz gain, herriaz, familiaz, dinamikez hitz egiteaz gain, indarkeria patriarkalaz, klase auziaz, memoria historikoaz ere hitz egiten du honetan. Berak gainera hainbat elkarrizketetan aipatu du beldurrezko liburua trauma kolektiboez hitz egiteko tresna bikaina dela. Eta, Laila Martinezekin oso ados gaude guztiak. Laila Martinezen Karkoma beraz, lehen proposamena. Bai, gero, nire asko gustatu zitzaidan, eta Andoniren lehenengo eleberria denez Etxe Berdea, beste lehenengo eleberri bat gomendatuko dut, eta da Oiane Amantegiren Ibai Ertzeko ipuina. Nik hasieran esan nuen novela zela, novela ez dakiten, ipuin luzea, esango dugu. Ameriketako estatu batuetako hegoaldean kokatzen du, uste dute Georgia aipatzen dela, eta dolua eta heriotza dira erdigunea. Eta ikuspegia interesgarria da, ze da ume baten ikusmoldea, ez? Aurraren begirada hori, gainera oso ongi lantzen du eta estilo polita dauka. Orduan, irakurte erraza, laburra, atsegina, nik zerbait idatziko banu, lehenengo libura izan da nik hau, egingo nuke, osak gustura gainera. Gero ez da urte honetakoa eta aspalditxo publikatu zela, 2013 urtean, Uxue Alberdiren Euli Giro, ipuinak dira. Uste dut zitzaiola kasu handirik egin, eta pena bat da, niretzat proposamen interesgarria da hemen egin zuena. Zintzotasunez idatzitakoak batzuk oso onak iruditzen zaizkit, bikainak, eta zerbait gustatzen zait, errealismo magiko horretatik oso gertu dagoelako, gainera, normalen ez zaio kasu handirik egite, baina ipuin bildumak direnean oso garrantzitsua da ipuinen ordena, eta adibidez hori oso ongi kateatu du, badago erdian bisagra moduan dagoen ipuin bat, eta bezakit oso ongi kateatu ditu guztiak, eta gustatzen zait. Nik ikusten diot Samantha Schweblinen gutxo hori, errealismo magikoa esango du. Eta gero poesia aipatzearren, genero guztiak, Itziar Ugarteren Gugabe ere. Eta honetan, esango dut, sentsazioez hitz egingo dut, literaturaz baino gehiago, baina sentsazioez hitz egiten dugunean literaturaz ere hitz egiten dugu. Eta gustatu zitzaidan, batez ere, lehenengo poema irakurri nuenean Durangoko azokan izan zen, iaz, eta beraz egoen, sinatzeko eskatu nion, zen ni normalean idazleen jarraitzailea naiz, guztiena, eta eskatu nion sinatzeko, eta joan nintzen amaituta azoka, ohera, eta sin nintzen irakurtzen, eta non aurkitu nuen lehenengo poema, ikaragarri gustatu zitzaidan, negar egin nuen, ze nire amaren oroitzapen bat etorri zitzaidan burura, hori irakurtzean, eta kasualitatea zenik justo momentu horretan idatzi nuen estena moduko bat, berak berdina egin zuena, askoz hobe eginda, eta erantzun nion. Esan nion Twitterren, mezu pribatuz, esan nion gustatu zitzaidala, eta benetan unkitutan nengoela, eta oso ongi erantzun zidan, eta gero jarraitu nuen, eta esan nuen, hau gozatzeko modukoa da, liburua, orduan, gomendatzen dut Itziar Ugarterena. Aizue, hemen lau proposamenak, esan digu Uxue Arrazkinek ozpinduta dagoela. Seiak artitxiten baduzu, guk kafetxoa jarreko dizugu, goxo-goxoa. Bale, primeran, esker. Mila esker, Uxuerekin uste dut Durangon beste kafea hartuko dugula.
edo lehenago besteren bat akaso, ze badaukagu sukaldean gure bakailua pilpilen, eta, bueno, Etxe Berdearen autoreari zorionak, eutxi horri, goiuriren azterketa gainditzea ez da lan makala, eta behondik, eta segi horretan. Eskerrik asko gonbidatzeatik. Aizu entzule, arratsaldeko 5:22 bagoaz aurrera segituan Maria Romero Laspiora gurtzera. Keep Calm and Bigarren Kafea. Nik zalantza daukat, Maria Romero Laspirrek aukeratu duen Psycho Killer hau badagoelako pixkate aserre emakumea Renferekin, edo norbait hil nahi duelako, baina bai, arratsalde erdia pasadu Renferen atzerapenen ondorio zorre Euskal Herrian galduta. Maria Romero Laspiro, arratsaldeon. Arratsaldeon. Gaur tokiz kanpo, normalean Maria lehenengo tartean izaten dugu gurekin, eta maite dut igabe geratu da, baina nola bagenekien bere maite dut da gaur maite dut ezazela eta errepikatua gainera, ze hau uste dut gehiagotan aipatu dugula, gorroto pixka bat Renferen puntualtasun ezari. Bai, eskazkenean beti berandu, eta klaro, beti berandu eltzen gara, bestia. Maria, eta ekintza artistiko bat Renferen atzerapenen aurkako aldarrikapen modura? Ondo gongo zen hori, Ez pentsa. Nik uste jende asko animauko zela gainera. Baina trenari tomatezukua botatzea ezta? Zerbait ikusgarriagoa. Bai. Nik uste denoi burura etorri zaigula tren abandonatuen hilerri horietan egiten diren grafiti mordoak. Oso gauza guapoak egoten dira. Hombre, grafiti bat egitea, erabiltzen den tren baten. Eta ipintzea horrelako, claro. Baina martxan dagoela, nik egingo nuke, bat bagoi bateko batean da bestean entretenitzen hor, eta bitartean lehioa barrutik margotzen. Hori ez dago gaizki, bai. Ondo gongo zen. Bai, ze bestela, erraietan jartzen balin baduzu zerbait kexatzeko trena beti berandu datorrela, are beranduago etorriko da. Hori da. Eta gainera barrutik... Eta erraietatik egindako aldarrikapena bada, hobetontzungo gaituzte. Claro, baina barrutik margotzen balin badugu, ez da txerepeneko gongo, baina barruan dauzen jende guztiak, ez dakit, usainakin igual, erdi lalduko dira berantokira, ez dakit. Ez hobeto pentsatu behar dugu hau, bai. Bueltat emango digu, baina voluntariak nahi ditu, norbaitek ideak balin bat dauzka eta horrelako ekintza bat egiteko. Eta, gaurkoan horrela biatu badugu hau, ez da kasualitatez, Maria Romero Laspiorrekin aurrekoan artea eta klima aldaketaren inguruan aritu ginen, horre museoak eta klima aldaketaren aurkako borroka, eta aurreko asteko, duela 2 asteko eztabaida horren hildora egingo du buelta, eta hor Just Stop Oil erakundea eta bere ekintza polemikoak, eta Gironetan jarraituko du Maria Romero Laspiorrekin. Bai, jarraitu dute beraiek ekintza desberdinak egiten, eta museoetan berriz ere, Laiako Mauritius museoan bebai ekintza bat inzuten aurreko astean, Eperladun gaztearen kontra eraso bat eginez. Nahiko piktorikoa izan zen eraso hau, erasoa egiten zegoen mutila, buruzoia zen, eta pegau zen lokditarekin kuadroaren kontra. Bai, gainera egite dutena da, pegatzen dira kuadroen kontra, lokditarekin eskuetan. Eskuetan ipintzen dute, eta normalean hori egiten dute, baina ongoan burua pegatu zuen kuadroaren kontra. Eta gero tomate saltza bota zuen gainetik. Ostras, eski hor buruzuil baten azala loktitearekin horreko oso gogorra izan behar du. Mini askun behar du. Bai, pixkaren derita. Gainera, lotitea baino gauza kutsakorragorik? Hori da, bai. Ze lotitea egiten da... Hombre. Ez? Ez da egiten... Komponenteak ez dira izango. Bai, dena oso kimikoak eta... Bai. Brearekin ez, baino... Ez dakizerekin itxen duten, baina... Bai. Petroleoaren derivatu. Petroleoarekin hori da. Bai. Atzetikan, gero nego nintzen investigatzen etxian pixka gehiago Just Stop Oilen buruz, eta honen atzetikan dau pixka telenovela bat. Bai. Komentatu nahi genizun, Maria, guk ere irakurri du. Irakurri dozu, ez? Pixkat, historia guztia da pixkat arraro. Kasualidades, baina aurrekoan egon ginela berba hitzen petrolioaren magnate bat buruz, Andy Warholen laguna, etc. Petrolioaren magnatea hau,
oso, bueno, Estatu Batuetan oso famatua eta diruduna. Bueno, sekuestratu zioten beran semeari ez, nik uste dut ilobari edo, bueno, eta berak erreskatea zeban ordaindu, eta orduan, bueno, mafia, Kalabriako mafiak sekuestratu zuen, eta zuen nahi izan ordaintzea sekuestroaren fiantza hau, eta orduan belarria moztu zioten. Piskat, etorri jatan burura Van Goghen belarria, ez dakit, danak azkenian daka zentzua edo lotura. Eta bai, belarria moztu zioten. Bere biloba zan, eh? Beran biloba zan. John Paul Getty 3. baitu zuten, eta eskatu zioten 17 milioiko erreskatea, eta Johnak esan zuen, aia kuidauz. Aia kuidauz, orduan, moztu zioten belarria. Eta azkenean ordainduen zeban fiantza hori, eta, bueno, bueltan etorri zan, baina honek bizitza osorako gizeban kriston trauma honen gaitxik, eta gainera, bueno, drogetan oso sartuta egon zan garai baten, eta abar. Eta beran arreba da Just Stop Oilen buruzai, bueno. Finantzatzen duena behintzat. Finantzatzen duena. Bai, Aileen Getty. Bai, oso fuertea. Bai. Orduan, azkenean hemen dana, Just Stop Oilen diru laguntza guztia edo diru guztia petroleotik dator. Bai, egia da. Eta hor, claro, Txiberrian gustatzen zaigu pila bat konspiratzeko arrazoi bat. Eta hau hartu dugu, eta sekulako konspirazioak egin ditugu, bai, badirudi Aileen Getty hau, petroleoaren gatik dirudun egin den gizon baten oinordekoa den honek, petrolaren aurkako elkarte bat diruz babesten duela, kuriosoa da behintzat. Bai. Egia da, zuk zure aitonak gauza bat defendatzagatik zuk ez duzula zertan hori defendatu ez, eta egian Aileen Getty oso kontzientziatuta dago ekologismoarekin, eta ez dator bat bere aitonaren negozioekin, baina behintzat kuriosoa da. Beraz, hor uzten dugu, entzuleak erabaki dezala, konspirazioan sinesten duen ala ez, eta... Telesaierako ematen du behintzat. Bai. Nik uste pixkat Succession giroan izango zala. Hori da, bai. Era bat. Egia da. Bueno, Getty tarrauen Gabonetako bazkariak izan behar du, bueno... Bai. Ikustekoa, bai. Fako, la guztia, haitxona denak iraintzen, bai, imaginatzen. Bueno, haitxona hilda dago, baina. Hilda dago, bai, hilzan, ja, denbora oindan nada, porque emakume hau ja nagustia da, bai, 60 piku urte eukiko ditu, oza, ez da... Bueno, orduan, lehen aritu gara Uxuet Andonirekin ez, paranormaltasun eta beldur literatura, eta izan daiteke ez, Aitonaren espiritua agertu dela Gabonetan telesaiari bidea emateko. Izan daiteke olako paranormalitatetik sortutako telesaiari. Guaina imaginatzen, Aileen Getty Aitonaren gana juten, eta Aitona ja nahiko sartuta zaude, eta ez dizkizugu hola turroi gogorrak ekarriko, ez? Hortzen gatik, tori tomate sopa. Eta Aitona supera serre. Baina hau ja da gure... Venga, come back. Gure hipotesia, itzule gaitezen artea eta ekologismora. Azkenean esaten genuna, ez? Bueno, gero... buelta asko eman da gero eta hori dana, aldarrikapen hauek, hausnarketa hon batera bultzatzen digute, ala bakarrik anekdota baten geratzen dira, ez? Azkenean, jende asko geratzen da anekdotarekin, museo batera sartu direla, eraso hau egin dutela, eta ez dakit zer, baina, ez dakite, gutxi gora bera ez dakite zer gaitxik egin duten, hau. Orduan, geratzen gara gehiago anekdotarekin, kontatu nahi dutenarekin baino gehiago. Bai, egia da, eta egia da murgiltzen bagara horrelako telenovela konspiranoikoetan geratzen garela, esaldi hori badago, ez? Ilargira, ez? Atzarekin seinalatzen duzunean tuntunak atzari begiratzen diola ilargiari baino, eta uste dut, konspirazio hauetan sartzen balin bagara, atzari begira. Eta ez ilargira, eta ilargira begira egon beharko genukela, dela arazoa daukaguna aldaketa klimatikoarekin. Beraz, nik uste dut oso zaila dela muga, ondo oreka hori lortzea, ez? Nik uste dut aurrekoan esan nuela ados nago horrelako ekintzekin. Plazaratzen duten gaiak behar duelako ikusgarritasun hori, baino iruditzen zait oreka oso zaila dela, ez? Oreka hori topatzea zerbait egin, baino ez
oso bizarroa, ze bestela jendea geratuko da ekintzaren arrarotasunean eta ez aldarrikatu nahi duzunarekin, beraz, oreka hori super zaila iruditzen zait. Bai, oreka hori zaila da, eta gainera nik uste dut, azkenean, transmititzea mezu bat, beraiek egiten duten ekintzarekin, nik uste dut bai zaila dela. Naiz eta atzetikan, simbolismo bat egon, edo ez dakiz zer, claro, jendeak, igual ez du ulertzen, ez? Eta gero, izan daiteke bai, azkenean jendea horren kontra agertzea, orduan, guztiz kontrakoa erortzea beraiek. Ez, orduan, nik uste, horrekoan esaten eban ez, niretako igual interesgarriagoa izango zen, artearen kontra jutea barik, artea erabiltzea, pixkat hizkuntza moduan hau defendatzeko, ez? Aldaketa klimatikoa defendatzeko edo aldarrikatzeko edo geratzeko. Eta horren adibideak baditugu historian, zer? Ze badaude. Yo quisiera amarte menos y por mucho que lo intento no te dejo de pensar. Helduko digu horietako batzuei artea, aldarrikapen era bat da, eta aldarrikapen era horrek baditu adibide asko, eta Mariak dion bezala, artearen aurka alako ekintza aldarrikatzaileak egitea bada aukera bat, baina akaso, aukera hobea da. Behintzat gaur fokoa jarri nahi dugu arteak berak aldarrikatzeko duen gaitasun horretan eta egin diren adibidetan. Hori da, eta egin dira eta egiten ari dira. Lehengoa, holan nire buruan edo bilatzen egon nahiela, 2007an egin zen, eta egin zuen artista bat editzen dela Katia Patterson, berak egin zuena izan zen, glasiarrekin eta, aldaketa klimatikoak bai egiten duena da, urtzea, ez? Glasiarrak, izotza eta guzti hori. Eta asko egin dira lotura dakatenak gauza glasiarrekin edo izotzarekin edo uraren altuerarekin eta bar. Eta lehenengoa izan zen, Katia Pattersonek egin zuena, berak mikrofonoa jarri zuen glasiar baten azpian, eta orduan munduko edozein lekutatik, edozeinek deitu alzeban zenbaki batera, eta entzun alzuen bertan zegoen zarata. Osea, zelan urtzen zen glasiarra eta zelan urtze horrek sortzen zuen zarata hori. Eta, oso interesgarria iruditu zait, azkenean da era bat transmititzeko urtzea entzumenarekin, eta ez biztarekin. Eta hau 2007 urtean izan zen, oindala 15 urte. Orduan, 2007 urtean olan balin bat zegoen, gaur egon ez dakizuelan egongo da, baina pixkat bildurtu eta sentitu nahi gaur goizian. Zer gainera irakurri dut egunkarian gaur bai, hemendikan urte batzuetara behar bada ditugun hemen Euskal Herrian edo Espainia mailan edo Estatu mailan ditugun glasiarrak behar bada ez direla existituko. Eta, Pirineoetan daudenak eta eta pena, bildurra sartzen da. Beldurgarria da. Eta ez gara konturatzen. Hasi gara konturatzen pixka bat urrian egin duen eguraldiak, nik uste dut orain arte beldurtuta etzagoen jendea beldurtzen hasi dela. Bataz beste 4,5 gradu gainetik egon gara urrian. Azkeneko 5 urteekin konparatuz, 4,5 gradu pila bada. 4 gradu terdi altuago, normalean hitz egiten dugunean temperatura aldaketaz eta gradu erdiak eta horrela. 4,5 da pasada bat. Horren zuten dugu zelan urtzen dan eta pixka beldurra ematen du zarata horrek. Eta honekin bat, Isaac Kordalek 2011 urtean, intzeman beste instalazio bat Berlinen, eta honek, zekan protagonista moduan politikoak, ez? Eta ziren politiko txikiak moduan edo eskultura txikitxo batzuk, poltzo baten sartuta, bertan aldaketa klimatikoari buruz eztabaidatzen. Eta nik uste nahiko impactantea dela, da pixkat komikoa, irudia, baina hori, azkenean zerbait interesgarria instalazio moduan eta erakargarria, ez publikoarentzat. Hemen argazkian ikusten ari gara, dira oso tamaina txikikoak, ez? Da kaleko putzu txiki batean, jarri ditu horrela
tamaina txikiko panpinak bezala, politikariak irudikatzen dituzenak, eta ari dira urtzen. Hori da. Eta visualki nik uste dut nahiko erakargarria dela irudia. Azkenean, da, instalazio txiki bat, edozein tokitan egin aldena, ia, reperkusio hori, bueno, jendea igual ez dela enteratzen asko, baina azkenean, bueno, ez dakit nik uste dut irudi moduan potentea dela. Ez, iruditzen zait. Eta gero, 2014an, egin zuen Olafur Eliassonek bebai, beste instalazio bat, Londresen. Bueno, aurreko gunean hitz egin genuen Olafur Eliassonei buruz, eta, bueno, hau da artista bat, azkenean aldaketa klimatikoaren inguruan asko hitz egin duena, eta berak egin zuena izan zen, 30 marrizotz bloke hartu, erraldoiak glasiar batetikan, eta Groenlandiatik Londresera eraman zituen, bertan plaza baten ipini zituen pixkat zakabanatuta, ikusteko zelan urtzen ziren denborakin, ez? Eta azkenean zan izotzaren erlojua deitzen zen instalazioa. Eta, bueno, ikusten zen argi ez zelan izotza denborarekin eta klimaren aldaketarekin, ez? Poliki-poliki urtzen joaten zen. Eta, bueno, bebai irutzen zait nahiko impactantea dela. Irudia nahiko famatua izan zen bere garaia. Eta bueno. Bere lanei buruz aipatu izan ditugu beste batzuk, glaziar baten argazki... Aurreko astean aipatu genuen. Argazki seriak eta oso lan interesgarriak egiten ditu aldaketa klimatikoan oinarrituta, baino berriro itzuliz hasierako ekintzara, gero iruditzen zaitez, agian hemendik urte batzuetara jendeak gehiago oroituko duela. Van Goghen ekiloreak zikindu zituzten horiek, Olafurren ekintza hauek baino, eta hori tristea da. Bueno, bai, a ber, jendiari popular, pop arta eta pop, gauza holan errezagoak sartzen direna. Azkenean, jendiantzako errezagoa da ulertzea horrelako akzio bat, arte lan bat baino. Hori egia da. Bueno, eta askotan hitz egin dugu honetaz, ez azkenean kulturalki pixkat gure gizartea oraindik pena bada, baina nik uste dut biharko zeban, lo gaude. Bai, lo hori da, lo da, eta pixkat ez lantu inbia da. Eta horretarako, azkenean da, hezkuntza eta da, bueno, hezkuntza kulturala. Eta hori egiteko, hemen gaude poliki-poliki irakasteko eta bueno, askotan hitz egiten duguna, ez? Kultura pixkat ingarrantzitsua da, indar gehiago eman behar da, jakola. Bai gure partez eta bai instituzioen partez eta abar. Eta hori, azkenean pena bada, ekintza hauek hainbeste reperkusio ukitzea, eta igual horrelako eskultura bat, ia irratian edo, ia notizietan ezagertzea, ez? Bueno, hemen danen partetik ipini behar dugu pixkat hori bultzatzeko eta hobetzeko. Ez egiten dira ekintza desberdinak, adibidez, oso polita iruditu zitzaidan bat, bebai da Peka Nitiwirta eta Timo Ao artista finlanderrek egin zuten instalazio bat, Eskozian, honek bai, uraren mailaren igoerari buruzko lan bat egin dute, eta, bueno, argilerroen bidez, ikustarazten zuten, hemendik urte batzuetara, zelan bertako paisaia aldatuko zen, ez? Eta ura noraino helduko zen, argilerroiekin. Bai, eta nik uste dut, estetikoki dela proposamen bat superinteresgarria. Bai, eta gero, zentzu badakala eta ulertzen dela gainera, ez, mezua. Gehiena ikusten duzunean, ez? Eta streaming bidez jarraitzen dutenek ikusiko dute nola umen batean lerroak etxe bat gurutzatzen duen, eta ikusten duzu ura mai honetara iristen denean, etxe honetan ezingo da inor biziz, etxe hau urazpian geratuko da. Urazpian geratuko da, hori da. Eta gainera lerroak dira, tipo argi fosforestente batzu moduan,
eta hori visualki argazkietan eta bideoetan oso potenteak geratzen dira. Bai. Eta uraren mailaren igoerarekin bai egin dira beste instalazio batzuk, 2019an Londresen egin Tamesis ibaian, Extinction Revolution klima aldaketaren aldeko ekintzaileek Extinction Rebellion, ez da? Bai? Bai, Revolution. Zure gidoia da, Maria. Ez tan oso listoa naiz dela. Eben, eske Maria hasi da Pekaniti Birtaren abizenarekin eta ja... Bai, momentu batean pentsatu, entzuleak nahi badu ikusi Eskoziako mendebaldeko kostalen egindako instalazio sartu Googleen Pekaniti Birta, ez da inerrexata isilbin, ez? Ez zaila da, Pekaniti Birta. Timo Ao. Ao, gure haua bezala. Eta Timo T-I-M-O, Timo Ao. Timo Ao errezagoa da. Timo Ao Eskozia jartzen baduzuen ikuste topatuko duzuela. Baino, irakurri Pekaniti Birtari buruz, ze pena badagunari galela itzalpean uzten Pekaniti Birta ez dakigulako bere bizena onda oskatzen, eta gero guazerretu egiten gara gure izen euskaldunak gaizki esaten dituztenean. Baina, biak Finlandiarra dira. Hori, baina batek bideratuko zaituzte irratiaren mugak batzutan haue dira. Bai, Timo Ao ipintzen baldin badute, behar bada... Bai, Timo Ao, Eskozia, Argia, bai. Niti Birta gertuko dela. Eta, hori, Extinction Rebellion, klima aldaketaren aldeko ekintzaileek, bez, hau dira ekintzaile batzuk... Klima aldaketaren aurkakoak. Hori da, eraso bat egin beharrean, egin dutenak interbentzio artistiko. Eta bertan, Tamesisen, Londresen, 2019an sartu zuten uretan, etxe bat, urtuta moduan. Eta honek representatzen zuen bai, aldaketa klimatikoak ekarriko zuena, eta azkenean etxe asko geratuko direla ura espian, ez baldin badugu ez ere egiten horren aurka. Eta, azkenean da, erabat kexatzeko, nahiko potentea bai irudia, eta nahiko, ez da entzuna inbeste honi buruz, baina nik uste Londresen eukiko zebala eragina edo... Noski, pentsa egun batean esnatzen zara, lanerako bidean bizikleta hartzen duzu adibidez, eta ikusten duzu ibaien bapatean etxe bat dagoela. Izan behar du, epa. Bai, guztiz. Baina, hemen bai egon da. Bai? Bilbon izan dugu horrelako eskultura bat. Eta ez dugu honi buruz hitz egin irratian egia. Egia esan, nik enuen ezagutzen zuk pasai guzun arte. Nik enuen honen berri izan. Ni pila bat ikusi nuen. Bai aldizkarietan eta bai Instagramen. Bai, nik uste sareetan behintzat nahiko virala izan zen. Bai. Nik ikusi danean flipatu egin dut, ez daukate honen oroitzapenik. Bai, guztiz. Zareetan atope egon zan aste batzutan, behintzan. Baina ez dugu azaldu zertaz ari garen. Hori da. Hau izan zan bihar Ruben Orezkoren eskultura bat, instalazio bat, baita ibaian zegoena, eta zan emakume bat, neskatxo bat, ahoa, burua zekana ibaian, eta klaro, ibaia gora egiten zuenean Mariarekin bat, desagertu egiten zen. Eta horrek bai representatu nahi zuen, hori azkenean uraren igoerak egingo duena, ez? Azkenean, hori, itxo ingo gara. Itxo ingo gara, zerbaitin behar dugu, Bai, ez dakiguna zer egin. Ja, gure eskutan bez ez dago hainbeste. Zerbait bai, ez dugu dena estatu aitatxo amatxoren eskutziko, baina espabila ezakitea kaso gure ordezkariek. Eta enpresa handiek. Bai. Enpresa handi exigentzia hori politikoki marko zaie, eta ez da egiten. Dudarik gabe. Arratsaleko 6ak gertu xamar ditugu, eta oraindik aipatu behar dugu beste gaitxo bat. Inor pentsalezake, ari garela hemen, artetik egindako aldarrikapenak proposatzen, artearen aurkako ekintza hauek gaitzetxiko bagenitu bezala, eta hori ez da horrela. Durama ostegun aritu ginen horren inguruan, gaur ere aipatu dugu, gure hausnarketak egin ditugu, zer duen honetik, zer duen txarretik, erabat balekoak irutzen zaizkigu, baina, beste alde hori ez, arteak eraldatzeko duen gaitasunetik eta kontzientziak mugitzeko duen gaitasunetik ere, interesgarri iruditu zaizkigu oso, eta hemen adibide batzuk ekarri ditu Maria Romero Laspiorrek. Baina arratsaldeko 6ak bueltan ditugu, Maria Romero Laspior ziztu bizian biali bar dugu bere bigarren etxe den Posidonia Aruntz,
gaur dakagu aurkezpena... Kolekzio berria dator. Kolekzio berria, atzo atera genuen kolekzio, atera neban kolekzio berria. Por fin, azkenean beti izaten da, atzeratzen da pixkanaka, eta azkenean heldu da azaroa, eta azaroakin bat etorri da kolekzio berria. Baina, bueno, oso postik, beste kolekzio bat atera izan daz. Eta hori, gaur ingo dugu aurkezpena, gaur 6-etatik 8-etara da, Posidoniara nahi baldin badazute gerturatu. Aurkezpena dakagu, eta larun batean, goixean, 12-etatik ordu bietara, Galeria 8-360 Bilbon, bebai aurkezpena egingo dugu, eta nahi baldin badazute gertutikan ezagutu kolekzioa eta probatu eta hori dana, aukera izango duzute, denak probatzeko. Izue, batez ere Donostiatik gertu zaudetenek oraintxe, urrengo 2 orduetan, iaia 6 hortxe bueltan dozkagu, Posidonian, Gros auzoko ze kaleetan da, Maria? Segundo izpizua kalea, 37 garren zenbakia, da justo txofre parkinaren onduan, bai. Leku zoragarria, erakusketa ez, kolekzio berria, Ulia kolekzio berri hori, 5 belarritako modelo desberdin aurkeztuko dituzu. Bai, enguan 5 modelo desberdin, dana belarritakoak, berandu igual gehituko da zerbait gehiago, baina oingoz 5 belarritako dira. 4 kolore desberdinetan, berde holan tipo lima bat, purpura edo holan moratu bat, marroi kobrizo bat, eta beste kolor urdina. Urdin klein pixka, potente bat, bai. Eta, pixkat Ulia deitzen da kolekzioa, inspirazioa da, bertan inguruan ditugun basoetan eta basoetan dagoen misterio eta edertasun hortan. Eta jardin sekretuetan, Ulian dago toki bat, deitzen direla, Uliako biberoak, eta oin nire etxetikan oso gertu dago, eta da niretako Donostian dagoen tokirik, ez dakit, magikoena, bereziena, ez da super politxa. Eta jende asko ez dago ezagutzen. Orduan da pixka sekretua. Eta pixkate, askotan onduan dakatenez, juten nahi pasiatzera edo bueltatxo bat ematera berdatikan, eta kolekzioa pixkat hortan inspiratuta dago. Eta baita argazkiak bertan atera zitugun, azike, dana da bat. Dana da Ulia. Gaurko gaia da, Inigo, lorategiak eta naturan dauden gauza magikoak, eta... Bai. mrlaspiur.com webunean ikusten ari zarete gure streamingean, baina bertan sartu eta ikusiko duzue Ulia kolekzio berri hori, eta esandakoa horrengo 2 orduetan Posidonian, datozen asteetan bestela lasaiago pasa, eta ikusi, eta erosi, eta gastatu. Posidonian aukiko dugu kolekzio guztia, eta gure denda, salmenta puntuetan baita, behar bada igual guztiak ez, baina gehiena bai, eta bestela webunetik bai ikusi aldozute, eta hori, eta gaur animatzen balin bazarete, larun batean animatzen balin bazarete, ongi etorri, eta ondo pasauko dugu denun artean. Gaur Donostian, arratsaldeko 6-etatik 8-etara, Posidonian, segundo izpizua, 17 zenbakian, txofre parkinaren ondoan. Larun batean berriz, Galeria 8-360, Galeria 8-360, Bilbon, eguerdiko, hori da, Londiga inguruan, eguerdiko 12-etatik ordu bietara, bertan ere plan ederra. Maria Romero Laspiur, eskerrik asko. Zuei. Zoaz azkar eta gozatu. Eta euki ez, alarrakazta pila, orain txirudian ikusten dugun kolekzio zoragarri horrek. Eskerrik asko. Zuri. Eta gupagoaz bihar gehiago, izan ondo, aio. Keep calm and bigarren kafea.